Arratsaldeon ikusten zuleok. Ja minuto pare bat falta direlaik 8:00-etarako, hortzen itxiko dira ja mailak, hortzen akituko da bozkatzeko aukera gaurko egun honetan, eta hortik goiti hementxe egongo gara, Xaloa Telebistan, emaitzak emateko prest. Hemen dauzkat nerekin batera, Pello Iriarte eta Gorka Launaga. Gorka Launaga, arratsaldeon. Arratsaldeon, Joseba. Eta baita ere zuri Pello, arratsaldeon denei. Bueno, hitz jario handia izan da, hauteskundeetan beti gertatzen den bezala. Iruñaldean, nola ikusi dituzu? Hautesleak nolakoak izan dire, Xaloa Telebistara hurbildu direnak, eta ze mezu ekartzen zuten? Orokorrean erraten zutena da, aurtengo Iruñako hautagaiak nahiko hautagai potenteak zirela, ezagunak. Koldo Martinez batetik hasita, Joseba Asiron adibidez, Adanero ere bai ezaguna zela, eta orden erraten zuten orokorrean fitxaje, komatxo artean, fitxaje handiak egin dituztela, eta beraz, hoixen izanen da, lehian dagoen plaza nagusietako bat, Iruñekoa emozionantea honen da, eta nahiko erekia. Ez dakigu zer gertatuko den, EH Bilduk gehiengo hori lortuko den, eta horren bitartez alkatetza, ezpadu lortzen, orduan ikusi beharko da, zer adostasunetara jetzen diren alderdi ezberdinak. Solastuko gara hortaz pixko bat baita ere, itzuliz Baztan aldera, Pello, zu nola ikusi duzu? Baztanen gainera, izan batugu talde berri bat ere, nola ikusi duzu lehia? Orain arte, iruditzen ekaitza bota barzuela, baina azkenien ez duera untxirik bota, kusko dugu haber politika aldetik, politika mailan, hauteskunde hauetan, badakigu azkenian, 5 talde aurkeztu dire. Orain arte, 3, gehienez igual 4, baina batian baditugu 5 talde, eta, egierran, ganden eguneko mai inguru akusi ondoren eta bar, denak, kasi iruditzen denak ados zirela, ez duten ere gauza ezberdina gehiegi gere erten, orduan orain kusko da, eta gero bai egierran, beste komunikabidetan eta hola, bai izan dire pixko bat gogorrago, baina kusko da, eta zor badago lehia potente bat, azkenian 5 talde dira, eta, hor, EH Bildu hor dago, nik uste, azkeneko legaldi hauetan bezala, baina gero bestaldetik irudidu banatu direla, orduan kusko da, azkenian, handik eta nondik, nonbait ere, azkenian bozkatzaileak dira da kopuru berbera eta kusko da gero bozka horiek nola banatuko diren. Egan behar da, noski hor arruntasun batean joan direla ez dela inolako gertakizun larririk izan gaurko bozketan, bai iritsi zaigu berria orokorrean hartuta eta ari naiz Nafarro osora begiratuta, badiduri bozka gutxiago izan dela aurtengo urte honetan, eta orain adibidez ikusten ari gara, hortzen Elizondoko maietan, normaltasunez baitere jendea bozkatzera zijoala. Bai, horrek izaten altu nik uste arrazoi ezberdinek. Orokorren nik uste azken hamarkadetan erranen dut, konparatu 20. mendeakin parte hartzea txikiagoa da. Segurazki ere badu, politikaren profesionalizazio baten kalte hori, nolabait jendeak urrunago sentitzen du politika, ez duen bertze parte hartzen, 20. mendean, bertze realitate batean ginen, Europaren kasuan gainera, gure instituzioak badirudi urrundu direla, orain Europan ere hartzen dira hainbat erabaki eta ez hemen, eta horrek denak egiten du nolabait ere parte hartzea orokorrean, ari naiz, azken hamarkadetan jeitsi izana. Hauteskunde zehatz hauetan, erraten duten, aitu dugunez, analista ezberdinek eta erten zuten, izaten aldela eskuinaren, haustura horren, fragmentazio horren ondorio. Hor, banatu da eskuina, aitzineko hauteskunde horietan elkartu bat torri ziren, eta emaitza aski onak izan zituzten, baina aurten onda hor ere saltxa, eskuinean, ez gaude inoituak, normalki ezkerrean egoten dire, ikamika eta historio horiek, baina aurten eskuinean, Nafarro eskuinean ere egonda, batekigu UPN eta
PPren artean batez ere, lehia handi egon dela, Ciudadanos ere, hortzen dago, bueno, ez, nolabait ere perfila baxuago batekin, baina erraten dutenez, horrek izaten alda, behintzat, ez, Nafarroari dagokionez, ekarri izana eskuinaren, hautesle potentzialek, nolabait ere, ez izatea imertze grin, haien bozka ematera joateko. Eta kinielarik bai ikusi izan duzu, edo Iruña herrian batez ere, bai Iruñerako, eta bai Nafarrorako ze kinielak entzuten ziren, ze entzun dituzu batez ere? Bai, Iruñerrien orokorrean, Iruñak enduta, hortzen udalerri handitzetan, Bildu adibidez lehendabiziko indarra izateko aukera du, hor adibidez Barainainen lehian dago, ez du lortzen, ez? Berriozarren bai. Berriozarren adibidez bai lortu du, Atarrabian ez dakigu zer gertatuko den. Hortzen badago lehia orokorrean, ez? Iruña herrian, badire udalerriak, ez? Nolabait ere abertzaleagoak direnak, bertze batzuk, ez? Ezetz, baina erraten alda nolabait ere, ez? Nik uste dut, ezkerreko udalerriak direla orokorrean. Iruña bertze afera bat da, ez? Iruña bera. Eta hor, kiniela ezberdinak duela hilabete batzuk, alde gehiago ematen zieten, adibidez, ez? Lehendabiziko bi indarrei, UPNeri eta Bilduri, 10 adibidez, 10 ameka UPNeri Bilduri 7, eta azkeneko inkesten arabera, alde hori jagurtzen nahi da, orain erraten zuten, igual 9-8 ibiliko zela, eta Xironek gaur goizen errandu, 800 bototara gelituko direla, 800 bozketara geratuko direla, eta orduen ez dakigu zer gertatzen altzen. Eta gero Nafarroan, hortzen ere erekia egin zieten adibidez, galdera hori ere bai hauteslez, lehendakari gai ezberdinei, eta badakizu bakoitzak bere alderdiak gehiago ematen zion, baina orokorrean UPN lehendabiziko indarra izan entzela, espartzak enduz, berak 18 ematen zizkion bere buruari, baina gainerakoek nahiko emaitza kaskarrak, historikoki behintzat kaskarrak izanen zirenak, 13, 15, 12 ere ematen ziren azkeneko inkestek, eta horri izan entzen, kasi-kasi, 80garren, hamarkada horretako emaitzetara bueltatzea, beraz, UPNren kasuan emaitza nahiko kaskarrak, eta gero, printzipioz gainerako blokean, mantenduko da, mantenduko da. Vox sartuko da, Vox ematen zioten baitere sartuko zela parlamentoan, ez? Bai, printzipioz Vox sartuko zen, nik dakidala bintzat batekin sartuko zen, eta hoixen ere aurtengo berrikuntza printzipioz sartuko da. Hoixen ere bai leheno aipatzen genuen, ez? Eskuinaren apurketa horren edo fragmentazio horren bertze, ez? Puntu bat, bertze aldaera bat, Vox sartuko da aurten, ez dakigu nola aldatuko duen horrek, batekin sartuta ez dute nolabait ere hortzen, ez? Gehiegi eragiteko aukerarik izanen, baina segur naiz, lerro buru andana bat emanen dituztela. Zango kiniela ingo dugu gero, baina horren behar da, baita ere hemen, bai Malderrekan, Bertizarena Malderreka, Bortzirietan, baita ere noski hauteskundeak dire, bi herri badira hautesleak ez direnak aurkezten, Arantza eta Zubieta dakigun ez bintzat, gainerakoetan bai, horren inguruan badago informazio zerbait, talde ezberdinek, nola ikusten duzu pixkoet egoera, erran nahi dut? Pixka bat ere, herri txikitan eta hola, azkenean ere baztanen, zautu dugu baita ere ez, ez baztango udalan, baina bai baztango herri bakotxak dauka bere alkatea, eta gero eta zailago da alkate bat lortzea. Ez ja aurkeztea baizik eta ja lortzea. Orduan ja, herri hauetan, azkenean alkate izatea, azkenean da denbora, da lana, eta horien arte, aurkitu duten horbait ere lan hori egiteko prest dagoena, baina gero eta zailago ikusten da. Orduan hori ere, izan den zen olako, alarma seinale bat, eta zerbait egin beharko da, edo zerbait ikusita, ze arazoak badauden herri batzuetan alkatea lortzeko. Oazen Lesak aldera, Lesakan hauxe zioten gaur goizean Asier Astizeri.
Goizin parte hartze de xente egon nahi, ikusi dugu jende mugimendua handia, batez ere egurdia partera egon direle jende masa gehienak, eta de xente bozkatu jendik. Goiz-goizetik ikusten ari gara jendea bozkatzera etortzen dela, nik uste jende desente etortzen ari dela, gero datuak zerraten duten, baina mugimendu handia dago goiz-goizetik. Eta gure parte zegiarren guk ja garaipena nahiko genuke, espero dugu, horren bilaritu gara, eta aber urrengo 4 urtetan ere herritarrek konfiantza ematen diguten, guk gure hoberena eman dugu eta gure hoberena ematen jarraituko nahi dugu eta jarraituko dugu. Orduan, hori zen dugu errateko. Hortzen ikusi dugu, beraz, lesaka aldetik, bai bozkatzen eta zioeten adierazpenak gu jarraitzen dugu. Erran behar, ja, minutuak badijoazela goiti, eta 8:30 aldera, seguraskire lehenbiziko emaitzak hasiko zaizkigu iristen, Baztan aldetik batez ere. Erran, Baztanen, lehenbiziko herriak normalean izaten direla herri txiki hauek, bai Aniz eta Ziga, izaten dira lehenak bozkatzen dituztenak, eta ez balen bada bintzet inolako akatsik edo makurrik, nahiko azkar etortzen dira emaitzak. Hemen orain baitere Erratzu aldera gaur goizean, Guerdi aldera zer zioen, hortzen daukagu Koldo, jazer dioen. Atxaldeon, hemen gaude Erratzuko eskolan, hau izaten da Erratzun bozka emateko lekua, eta pixkat egunak eman duena aipatuko dizuet, guti gora bera nola ganden egune. Normaltasuna, erten alda dela ardatz nagusia, eta goiza nahiko lasai hasi dela, amekaterdik arte hautesleak banaka hurbiltzen gandire, eta gero eguardien izan da hor ja 12-tatik 2 ordutara hola jende gehien hurbildu dena, eta oraintxe bertan atxaldean ere aide jendea hurbiltzen desente. Eta, hemen gure inguruen erten alda ilusioa dela nagusi, ilusioa ea zer dioten, gaurko hauteskundeen emaitzek, eta ezkerreko independentistok emaitza txukunak lortzen ditugun. Lehenengo eta behin, Baztanera begira espero ditugu emaitza on batzuk, eta azkeneko urtetan udal gobernuak egin duen lan txukun hori ea Baztandarrek berresten duten. Eta gero, bertze aldetik, Iruñera eta Nafarroa osora zuzenduz, hor ere, ilusio berezi dago, Iruñan ze gertatzen alden, ea Joseba Siron alkate bihurtzen alden, hori gero ikusi emango dute emaitzek. Baina, ilusioa eta esperantza izango zirenik aipatuko nituen bi hitzek. Hego Euskal Herrira zabalduz, horre Gipuzkoa dugu lehia estua ematen duen tokia, eta hiriburuetan Gasteiz ere agertzen da hor ere EH Bilduko hautagaiak aukerak dituela erten alda. Eta gero hartugu herri handiek, Bizkaian Durango eta Galdakao, Araban Jodio, Gipuzkoan Arrasate, Tolosa, eta ikusiko dugu ze ematen duten emaitza horiek, eta ea gau txukun bat gaten den eta ospatzeko manera baden. Hauxe izango zen, kronikatxo labur bat Erratzutik. Mil esker, Koldo, adierazpen guzti hauetek, txintxo azaldu diku, Erratzuko pizkoan nola zijoan, nola zijoazen hauteskundeak, orain ja pentsatzen dut buru belarri sartuak egongo direla zenbaketzen, hau da emaitzak jakingo ditugu, gertzen dugun bezala hemendik ez minutu bat zutela, kaso horretan Erratzutik pentsatzen dut ordu hurbil joango dela. Orain bera aldera goaz eta beran baitere alkateak adierazpen batzuk egin dizkigu entzun ditzagun. Gaurko eguna
Oain 6:30 ingurua dira eta bai goiz-goiztikan jende hasi da, ona hauteztokoira etortzen. Egia erran hor 12 aldera arte edo jende multzo ibili da, gero bazkal orduan gutxiago eta arratsaldean orain azken txanpan gaude eta ikusten da mugimenda bai. Eta nik Arratsaldeko gero emaitzetarako nola ikusten zate? Beno, guk itxaropena badugu, itxaropena emaitza onak izateko, gero ikusiko da, ez? Ezin da inoiz jakin eta ze gertatu alden, esperantza badugu. Parte hartzea atxaldeko 6-an 151koa zen, iaz guztira 178koa izan zen eta hoxe, aber emaitza onak ditugun, baina hori ez dago gure esku, espetzea bakarrik ez zaigu gelditzen. Vale, pues participación ni ustez gutxigo izango da. Joan den eskundeetan participación gehiago egin zuen, eta ari gara ze 51%etan edola, eta, bueno, arratsaldean abokatzen den, eta, hola, jende gutxi etortzen da. Hori ez dakigu, hori zaila da arratia. Egin duzu galdera, ze emaitzak berekizu? Emaitzak, pues, zaila da zeratik. Geroa bai da beran agertzen den lehenbizko aldia eta, bueno, zailak iten jendiak zer egin nuen, bueno, zerbait jateko dugu. Nik uste dut gehiengoa bildu bateko dula, bueno, betzik hortxe gaude. Eta jendiak bere aukera gutxiak izan ditu holaxe. Hortzen ikusi ditugu, berako hautesleak ere, ikusi duzuen bezala, bueno, erran behar guri retornoa ez zaigula inongi iristen, eta beraz, almiztetan ez dugu entzuten zer zioeten, solastuko gara gero pixko bat, zengatik ikusten dut baita ere hortzen, iztente Donestebekoa sartuko zaigu alkatea, baina bueno, berako hautesleen artean, erran behar, aurten baita ere zerrenda desente aurkeztu direla beran. Bai, bueno, beran printzipioz ez da unitz aldatuko kontua, ez? EH Bilduk lortuko du gehiengo hori, elexpuru, ez? Berriz aurkezten da, hortzen eramaten ditu okerrezpanago bi legegintzaldi, eta, bueno, berak kontatzen zigune, xaloan egin ginion elkarrizketa batean, herritarrek ere maite dute, berak ere zerra mardu ez da, baina, bueno, uste dut nahiko bihotzez erraten zuela, ez? Nahiko harrera ona duela herrian, eta beraz badirudi hori ez dela aldatuko, bai erraten zuen, bere zerrendetan egon direla berrikuntza batzuk, eta, bueno, horrek ere ikusiko dugu nola aldatzen duen, baina, bueno, printzipio sorpresa hondirik ez. Bai egon dena berexia, ez? Beran izan da aurten UPN-ko eta PP-ko, bi alderdietako hautagaiak izan ditugula, UPN-koa gainera, Josu Igoa, aski gaztea, 22 urte bakarrik, baina, bueno, mutiko ongi prestatua, eta eraginkortasunaren diskursoaren bidetik, nik uste dut, zerbait lortzen alduela. Kontua da, karo, bi alderdiak aurkezten direnez, minimoa ez pasatzea posible dela, eta beraz ez bata ezbertzea sartzea, eta horrek oiniken hautetsi zinegotzik gehiago ematea bilduri. Hau etzen, elexpuruk zionez, beretzat onena, zeren berak elexpuruk erraten zuen batzutan oposizio ere ongi etortzen dela. Oposizioak ez, nolabait ere, gobernuan dagoen taldeari, bultzatzen diolako ere gauzak ongi egitera. Beraz, berak estimuan zuen oposizio on bat ere egotea. Bueno, eta orain Donestebe aldera goaz, eta hor aurkezten da Arantxa Arregi barkatu, eta, bueno, hortzen daukagu. Bera, ja solasteko prest, ja zerraten zigun gaur arratsaldean entzungo dugu. Arantxa Arregi, EH Bilduko zerrenda burua hain zuzen ere. Bueno, pues egirrateko goizean nahiko ongi, gero guerdin motela, eta hain dugu txanda guren artean pixkot ez egoteko egun guzia betikoak, eta orain nigo da gehiagoia portzentaje, eta nahiko konten gaude zeren 6-tan nahiko motxel zegon, 50 inguru, eta orain ja 60 gotxik gabiltza, eta hitz konten gaude, eta kriston espentza dugu, bai? Hombre, pues eguneko eguna zaila izanen dela, baina, bueno, errango nuke abertzortzi bat lortzen alduguna.
Arantxa Arregi, Donestebe aldetik beraiek ere, erran behar, kasu honetan aurkezten zirela, 7 zituzten aintzineko legegintzaldian, eta aintzineko legegintzaldian erran behar beraiek eta UPN bakarri zeudela, kasu honetan untekoan berriz, baita ere PP gehitu da Donesteben ikusiko, ze emaitzak ateratzen dituzten, denak zengatik kasu honetan, erran aizten hemen taldekidek aipatzen zuten moduan, batez ere Gorka Laurnagak aipatzen zuen moduan, eskuina puskatu eginda, hainbat tokietan, erran behar UPN ganden aintzineko legegintzaldian, elkarrekin baren zijoazten, bai Ciudadanos, UPN eta PP, untekoan bakotxa bere aldetik joa, eta horrek noski baitere ekartzen du berarekin, hor botoak banatu egiten direla. Eta pentsatzen dut, hemen baitere horrela aritzeak, erran nahi duela, igual Donestebeko emaitzei begira baino gehiago, Nafarroko emaitzei begira izango dutela, ez da? Botuak beren ganatzeko. Bai, hemen ez du logika hundirik adibidez beran pasatuko denarekin, baina, karo, badirudi bi alderdi hauen artean sortu den haserria ikeragarria dela, Berriozarren zuzenean lehenagoko UPN-eko hautagai guziek, uste dut, akaso bat, ez ezik gainerako guziek alderdi popularrera pasatu dire, PP-ra pasatu dire, eta hor sortu diren haserreak egerran ikeragarriek. Interesgarri da pentsatzea zergatik gertatu den hau, nik ez dut sobera argi, ez naiz analista politikoa, baina pentsatzen dut baduela kusteko aldaketaren gobernuarekin, ez? Hor sartu zen aldaketaren gobernua, ganden hauteskundetan, ez? Bertze legegintzaldi bat eman zitzaion, eta hemen eskuinak bazuen botere handia, Nafarroan, urtetako ibilbidea eta nolabait ere urtetako lasaitasun hori, eta izan daiteke, nolabait ere lasaitasun hori orain ere galdu dela, ez? Hegemonia hori, Nafarroan eskuinaren hegemonia galdu dela, eta hegemonia hori galtzen duzunean, orduen hasten dire elkarren arteko borrokak, ez? Lehenago izaten zen, erregea hiltzen zenean, orduen hasten ziren, ez? Jauntxoak elkarren artean borrokan, eta ez dakit halako zerbait ez alden gertatu hemen. Gero egia da, orokorrean, krisitik datorren ziklo politiko honetan bipartidismoa akitu dela. Horiek da, ez? Espainiar estatuan ikusi genuen batez ere, eta bertze tokietan bipartidismo hori, turnismo hori akitu zen, eta kaso, pentsatzen dut horren isla ere bai da ikusten dugun fragmentazio hori, ez? UPN, PP, Ciudadanos eta Vox. Eta kaso egoten alda, azkeneko faktore bat, iduritzen zait, eta da orokorrean, ez? Gizartearen marko ideologikoa aldatu dela, eskuinera leku aldatu dela, eta eskuinera leku aldatu denez, orduen hor badago ideologia gehiagorendako tokia. Erran nahi dut leheno Vox batek ez zuen tokirik, PP hartzen zuen guzi hori, baino aipatzen dugun haustura horrezkero 2008 eta orain, nolabait ere Podemosen eta ziklo horren gainberaren ondorioz, orain eskuinan badago toki gehiago, eta hortxen Vox, UPN, PP, hor nik uste dut nolabait ere jokoan posizio gehiago, ez dakit, zer egoten alden hor, gibel hortatik. Ez dut uste kontu ideologiko bat denik. Eta eskuinak beti ideiak nahiko argiak ditu, ez? Erteran dute modu batean, modu zuzen batean, edo modu ezein zuzen batean, baina azkenean nik uste bai ideiak nahiko argi baituzte hor beren ideiak, nahiko argiek, batez ere, oizen de, oize ez, nolabait ere potere hori banatzeko momentuan eta hola, ez nahi dut gehiago, nik gutxiago, hor sartu izen de hor, baina ideologikoki nik uste eskuinak beti izan ditu gauzak nahiko argi, alderdi ezkertiarrak ez, alderdi ezkertiarra nolabait ere bai, ez, hau unen alde, baina hau ez, beti ere zailago izan dute alderdi ezkertiarrak gero elkarri bateko, jakinda gainera, ezkera bertzalean pasatu zen bezala, ez? Nola azkenean juntetu ziren, beren diferentziakin, eta oraindik ere hor daude hor roze txiki batzuk eta hola, baino mina handia egin zion eskuinari denak juntetu zirenean, kasu honetan ezkera bertzaleeko taldeak. Hortaz, zut uste
kontu ideologikoa denik, baizik eta izan den da batez ere potere banaketa hori jakinda gainera ohitutak ziren, beti orain dela gutxi arte potere handia zuten, eta orain bat-batean murriztu diote potere hori, eta orduen hor hasi dire hor beren kontu ez ideologikoak, segurazki ere, kasu batzuetan kontu pertsonalak eta guzti. Horren alde Peio, hain zuzen ere, Berriozarreko kasua dugu, zeren hor aipatzen genuen ez, nola pasatu diren, ez, UPN-etik denak pepera, eta hor badirudi izan dela batez ere Saiasek, ez, utzi duen nolabait ere estela edo berak, ez, utzi duen, hoixen, ez, kultura hori edo figura pertsonal horrek eragin duena bertan, ez, badirudi, antxen bazuela bera Saiasek, ez, nahiko botere edo nahiko legitimitate, antxen Berriozarren, eta hor egon direnean aldaketa horiek, ez, eta Saias eta Danero batez lehenbiziko figura horiek pasatu zirenean pepera, adibidez hor bai, ez, bultzatu du Berriozarreko jende guzi hori berarekin, eta hor bai egitela afera pertsonalagoak direla ematen dutela, familia kontuak, hau nintzetan, bentsatzen dut. Bai, baztan mailanik ere gauzpera pasatu da, hau da, nolabait ere, gero eta siglak noski baituzten beren oraindik ere badukate bere indarra, hau da, EH Bildu izanen da EH Bildu, UPN izanen da UPN. Baina gero berriz, beste taldeak eta zenolako indarra daukan, batez ere zerrendaburuen pertsonalitate hori. Zehazki kasu batzuetan, ez dakizu nola sartu ez, ezkertiarrak dira, eskuindarrak dira, baina hor batez ere saltzen dutena da taldea, baina batez ere zerrendaburuen karisma edo pertsonalitate hori. Egan daiteke, beraz, baztanen kasu erran dezagun, personei ere bozkatzen dela honitzaldiz, ez da? Segun hor daien buru, horrek pisu handia izaten duela. Eta horretarat itzuliz, nola ikusten duzue, dakigun bezala, alde batetik EH Bildu dago, 4 bototara gelditu zen aintzineko legegintzaldian 7 gehiengo absolutua izateko, ondotik UPN, gero izan zen kasu aretan ezkerra, eta momentu honetan zurekin baztan, gero ondotik geroa bai, eta aurten berria sortu den independentiak edo baztango independentiak. Beraz hor, nola ikusi dituzue zerrendak, nola ikusi dituzue indarra, kanpainan eta guzti hau? Erran bezala, siglak oraindik ere baute bere indarra, daukate bere garrantzia, EH Bildu, kasu honetan da Fernando, baina baita ere, oraindik ere, EH Bilduk lotzen da hor beren ideologia, beren ideiak eta bar, UPN pasatzen da gauz bera, baina gero, hoxe ez, nik uste ditut batez ere, beste alderdietan, saltzen dutena batez ere da, ez dago argi, kasu batzuetan ez dago argi, non sartzen ditugu? Ezkertiarra dira, eskuindarra dira, batzuk bai, erabiltuzte sigla batzuk eta nahiko ezaguna direnak, baina siglak baino dirudienez saltzen dutena da, bere pertsona. Orduan, hor kasu honetan, orain ikusko da, ez? Zehazki ze indarra daukan oraindik ere sigla hauek, eta ze punturaino ere jendea bozkatzen duen pertsona edo talde baten, hautagai baten pertsona zehatz bat. Ez dut eskatuko bustitzea, baina bai solastea, modu lasai eta arinean, eta taldez talde joko dut. Gehiengo absolutua erden ezera 4 bozketara gelditu zen EH Bildu, bigarren legegintzaldia aurkezten zen aintzineko legegintzaldian Joseba Otondo, honetan aldatu egin da, eta Mustegi dugu, Fernando Mustegi, eta baita ere erran daiteke, nolabait ere zerrenda gaztetu eta aldatu egin dela jende gaztea, jende prestatua, dena den, batzuentzat, pentsatzen dut baita ere ez ezaguna, gazteak direnez, ez ezaguna, nola, ze balorazio egiten duzue pixket taldearena? Nik pentsatzen dut, badirela bi arrazoi nagusi, zeinaingatik pentsatzen alden, Bilduk bozka batzuk galduko duela, eta aipatu duzu. Batetik, uste dut da, alkategaiaren zerrendaburuaren aldaketa, Joseba Otondo nik uste dut,
sigletatik haratago, ez, EH Bildutik haratago lortzen zuen, jende haunitzen simpatiak biltzea, ez, jende haunitzek miresmena bazion, kudeatzaile ona zelakoan, edo persona hurbila, edo alakoak, ez, haitzen dire herritik, eta beraz, nolabait ere bere figura, ez, karismatiko horrek, bazuen, bere garrantzia EH Bilduren azkeneko emaitza on hoietan. Orduen, figura aldaketa bat badugu, ez, pertsona aldaketa bat, aurpegi aldaketa bat, eta hoi ez da erreixa erratean lehenagotik nola aldatuko duen. Erraten genuen ez, pentsatzeko da jende batek otondo bozkatzen zuela eta ez akaso bildu, eta orduen hoien bozkak aldatzen aldire. Hoi orduen, lehendabiziko faktorea zeinak hartzen dituen bozka batzuk galtzea, edo ez dakigu, izan daiteke, eta bertzea da alderdi berri horren agerpena, ez? Bastango independienteak agertu dire, gainera EH Bilduren politikaren eta kudeaketaren kontrako nik uste dut ageriko mezu batekin, gauza batzuk nola ez, onartzen dituzte, eta uste dute, aipatzen zuen ez, Pello Sarratiak berak gauza honitz ongi egin direla, baina bertza gauza honitzekin ez daude ados, eta kritika nik uste dut nahiko gogorrak egin dituztela gure baiara txiki hontan, ez? Eta horrek ere kartzen aldizki uste dut bozka handana bat galtzea. Ez dakigu, ez? Nik uste dut horrez dela erreixa erraten, nori kenduko dizkion bozkak, ja denei kenduko dizkien edo ez, ez? Zeren aldi berean ikuste dut, ez? Bastango independentek badute perfil hori herrikoia, ez? Alderdi herrikoi bat bezala, eta gainera haiek erraten dute, gu ez gaude inoren, ez? Ez ditugu eskuak lotutak, erraten dute. Baina, badugu bertze alderdi hori, Florentino Goñiren, ez? Figuraren pean dagoena nolabait ere, eta naiz eta alderdi ezberdinekin, koalizio ezberdinekin aurkezten den, ikuste dut bastandarrek ulertzen dute Florentino dela eta bere taldea batez ere dela Baztango, ez, talde bat. Orduen ikuste dut hor egiten dire halako lehia bat, eta ikusiko da ere hortik zenbat kentzen diren eta zenbat eman. Eta, agitzeko, EH Bildura aipatzen zenuen, taldea ere bai gaztetu dela, akaso, hor sartu dire, ikusi dugu argazki horretan zenbait gaizte, emakumeak batez ere, eta horrek ere ematen aldizkio, akaso, sektore horietatik, ez adin sektore horietatik bozka batzuk. Orden, nik uste dut orokorrean pentsatzekoa da bozka batzuk galduko dituela bai. Bai, hemen nik uste baliteke, ez dakit, baina igual baliteke EH Bilduk igual bozka galtzea, baina baliteke baita ere gehiengoa lortzea. Eta azkenean hemen dago atsegin ala ez DONT legea famatua, proporzioekin eta horrekin jokatzen dena, eta azkenean ikusita gainontzeko alderdiak hoxe ez, batez ere beraien artean lehiatzen dute. Bai, noski, EH Bildurik helduko dizkiote bozkak, baina batez ere gero beraien artean lehiatzen ari dira. Orduan, bai, baliteke EH Bilduk bozka galtzea, baina baliteke baita ere, aldi berean, gehienezkoa lortzea. Joango da, ez egituko dut horra bixi-bixi, lehenbiziko emaitzak egizten diren bitartean, guazen horai UPN nola ikusi duzue, kanpaina honetan, bai, alde batetik zerrenda, eta bestaldetik kanpaina bera. Nik UPN ez dut ikusi, kanpaina, noi erranen atzun. Hemen xaloan beran gugin giroen elkarrizketan ez ziren egon, txorroxinekoan ez dut uste egon izin direnik, batez ere hor akaso euskara izan da muga, baina nik uste dut ez bakarrik, ere jarrera kontu bat uste dut egon dela, eta zertan ez duten parte hartu eta ez. Uste dut ez dela UPNek, argi eta garbi izan duen talde indartsuena. Eta hemen baztanen ikuste dut batez ere Begoña Sanzberroren figura horrek ematen zion indar handi bat, batez ere nekazarien artean eta populazioen sektore batzuetan, eta urtengoa uste dut ez dela halako talde bat, ez? Nik uste dut, seguraski ere beren historiako emaitza txarrenak lortuko dituztela urtengo hauteskundetan hemen. Pello? Era bat ados, gorkarekin, zai ikusi. Ez da inoen agertu, bai agertu zen Iturgaiz eta agertu ziren eta Bizkunenean, baina gero ez zai ikusi, eta hoxe ez, eta gainera, baita ere, harrigarria da nola, azkeneko legealdietan eta hola, nola egon dira beti baziren bi gai, nola baita ere polemikoak, eta horrekin beti batez ere erdiz, eta batez ere arroztegia.
eta legaldi hontan ia ez da aipatu ere, edo gutxi. Bai. Adiduria lehenbiziko emaitzak iristen ari zaizkigula, ez dakit Iruñerritik edo, baino ikusiko ditugu. Bitartean segituko dugu solasean, ja hortzen emaitzak jartzen diren bitartean, eta baita ere Iruñeko gure hor bideoak. Pello, eta emaitzak iristen zaizkigun bitartean, ari naiz. Nola ikusi duzu bezaldetik, eskerra, kasu honetan, zurekin baztan. Hortzen ditugu emaitza batzuk, hortzen ikusten ari garenak, bozkak, udala hauek ditugu oso urrutitik ikusten ari gara, beraz ez zaizkigu ongi iristen. Galdetzen izun, Pello, Berroeta Almandoz, hortzen ditugu. Baina, bi bitartean, iristen zaizkigun, garbi iristen zaizkigun bitartean, nola ikusi duzu zurekin baztan? Ba, ikusi dut, baztango eskerrarekin bezala. Azkenean, zerrendaburua da pertsona berdina da, eta berdin jarraitu du ez. Azkenean Florentino, alderdi batean gan, berze batean gan, edo berze koalizioan gan, azkenean bera da, eta berak ez du bere diskurso aldatu. Gora, bera, taldea, nola ikusi duzu? Erran bezala, lehen erran bezala, ikusita EH Bildu eta UPN kendutak izanen ziren sigla potentenak. Gainontzeko alderdiak azkenean lehiatzen ari da bat bestearekin, eta baliteke orduan baita ere bozka galtzea, eta ez bozka bakarrik, baizik eta baita ere zinegotzi bat galtzeare. Alde batetik dago, eta gero ja esan dezagun, geroa bai? Geroa bai, hemen batez ere nik uste aurpegi eman duena izan da Izaskun. Izaskun azkenian da, egon zen hemen, Bertizko Patzuergoan, eta, aski ongi zautzen dugu, eta, badoka beste manera batzuk erran dezagunez, baino, gero baita ere, azkenian, bera ez da zerrendaburua dela Lander Santa Maria, eta, kusko da baita ere, azkenian ere da, beste pertsona bat, non eta baitu jende handitz bere alde, baina baita ere jende handitz ere bere kontra. Beraz, gora, bera, zure ustez zer egingo du? Baliteke baita ere bera egitea. Eta gero azkenik ateratzen zaigun talde berria, beraiek agertzen zuten ez zutela jakingo, zer aterako zen, ez zutela orain arte, emaitza ja iristen ari zaizkigu Pello, hementxe ditugu Amaiur eta Azpilkueta ikus ditzagun, begira, EH Bilduk zer atera zuen 2023an eta zer atera zuen 2019an. 2023an 107, ikusten dugunez jetxi eginda, boto batzuk, UPNek 10, jetxi eginda baita ere, bertze 20 bat boto, zurekin baztan erran daiteke boto berdin-berdinan jasotzen dituela, ez goiti eta ez beiti, geroa bai jetxi eginda, beraz oite 8tik 9-ra, erranak horrekin nahi du 19 boto beiti egindela, eta gero baztango 73 boto. Zer erran daiteke honek, bai bertan hautesle bat izatea horrek eman izango diola, edo zer aurreikusten da hemendik? Bai, nik uste, erran bezala bai EH Bilduk segurazkire bai, bozka galduko ditu, eta gero hemen ere ikusten aldugu, besteak ere lehian daudela, nahiz eta hemen zurekin baztan mantendu du, berze hauteskundetan itzazituen bozka berberak, eta ikusten da baita ere hemen kasuntan nahiko indartsu sartu dela baita ere zurekin baztan. Eta orai joango gara Berroeta Almandoz, hemen 2023an EH Bilduko 19, 30 boto galdu ditu 2019ra, orai dela 4 urteekin konporatuz, UPNek 9, 50 izan zituen 2019an, zurekin baztan 44, gora egin du,
11 boto gora egin du, 33 izan bai zituen 2019an, geroa bai jetxi eginda, 6 bototaraino, 29 zituen eta kasu honetan 23 boto galdu ditu, eta erran behar Baztango independenteak 82 boto. Hor ikusten dugunez, nagusi gainera modu handian. Bi herri hauetan zenbat genituen botoak, erran daiteke independenteak kopuru handia. Bai, ez, aide sartzen, indarrakin sartu da. Erranten alda, baitere agian herri txikietan edo herri batzuetan izan dezakela pisu gehiago... Almandoz, hemen kasu honetan eta kusitan hortzuk direnez, daude hor Peio Sarratea, gero dago baitare Matxari, baitare dago Zamail, ordan nahiko ezagunak dira hauek, herri hauetan. Zailago izango dute agian Elizondo batean horrelako herrietan, edo, gero ikusiko dugu, gauak ze sorpresak ekartzen dizkigun, baina tira. Ez dakit, egierran, bai egia da, egierran, denegunean entzun nuen, Peio Sarrateak eta gainera hemen egon zen ere, eta, ongi, egin zituen kritika batzuk eta hola, ongi, baina gero baita ere bere programa sartu dituzten idei guzti horiek eta horrela, hor kontutan hartu beharko dute gero udaletxean sartzen direnean, hor erran dituzten gauz batzuk udaletxeak ez ditu bete behar, ezin ditu bete. Gauz batzuk egin behar ditu Batzar Nagusiak eta beste gauz batzuk lotuta daude lege eta Nafarroko hainbat kontu txostenak eta bar. Baina, sartuko dira eta ikasiko dute beste guzti bezala. Aniz zigaragoaz, solasan ari garen bitartean, eta aniz zigan ikusten dugu, ikusi estulek ikusten duten moduan, EH Bilduk 32 boto dituela ontakoan, duela 4 urte baino, askoz gutxiago, erran daiteke, 55 gutxigo. UPN-ek 13, erran baitere jetxi egin da, 12 boto, haintzinekoan 25 zituen, zurekin jetxi egin da zerbait, 30-etik 21-era, geroa baitere 12 boto jetxi egin da, eta boto guzti horiek erran daiteke independentiak bildu dituztela, 80 boto, momentu horretan. Orain arte, zenbatutakoekin sorpresa izango zen, ez, Pello? Bai. Orain arte, bai. Gero ikusko dugu, zerrietan, zer pasatzen den. Eta, gero erran bezala, gero ikusko da. Bai ikusten da, erran duten bezala, bai daudela hor dago lehia bat, baino egia da baitare EH Bilduri orain arteo kendu dizkote bozka honditz. Bai, bozka honditz ikusten ari garen bezala, ez ditugu erabate mentxezen batu, baino kopuru handia, beraz, momentu arte, erran dezakugu, herri txikienetan ari gara, erran behar baita ere herrieten dela, boto kopuru handienak Elizondo biltzen du, Elizondo herriak eta inguruak gero Irurikta eta herriko eskorra edo handiagoak, baina tira, orain arte, sorpresa, Gako txartean, erran daiteke, zengatik hor boto haunitz bildu dituzte Baztango independenteak. Aiztion aipatzen genuen, EH Bilduk perfilangatik haunitz aldiz boto erabat finkoa zuela, baina kasu honetan ikusten gara ezetz. Goazen orain Lekaroz Gartzain aldera, eta hemen EH Bilduk 112, zerbait jetxi da, 146 boto zituen. UPN 29, baite 61 boto zituen, jetxi eginda baitere UPN desente, erran daiteke 32 boto, zurekin 62, zurekin goruntz joan da, 34etik erran daiteke jaia beste 28 boto jasotzen dituela, geroa bai 26, jetxi egin daunitz, ikusten den bezala, eta hemen, kasu honetan, Baztango independenteak 40 bozka atera dituzte. Aldatzen dira gozak. Gero kusi beharko dugu, goize ez, don legearekin gaiano geldiltzen den, baina dirudienez, UPN eta geroa bai, igual baliteke ez da bat ere lortzea, bai lortuko dute, baino gero kusko da, gero nola giltuko den.
hemen ikusten denez, batez ere, EH Bildu zurekin baztan eta baztango independentziak hortxe dituko dire, nahiko orekatutak egongo da kontue, gero kusko da gero baita ere udala osatzeko momentuen aber ze pasatzen den. Hemen galdetu genuen, ia ze akordio zeuden prest eta inorretzen guzti. Hor errantzutena zen, lehenbiziko bozkak ikusi nahi zituztela, ja herriak zer zioen eta herriak zioenaren arabera, gero egingo zuztela apostuak. Hori izan da pixko bat hemen aipatu zigutena, eta denentzat berri zen, orain erratzutik ja heldu zaizkigu bozkak, eta ikusiko ditugu, erratzuko bozka sartzen diren bezein laster, baita ere, ja erratzu herriko eskorragoa da, horko bozkak iristen direnean, ja bai emango digu beste ikuspegi bat, erratzukoak edo beste herri batzuetakoak. Bien bitartean gu esperoan jarraitzen dugu, baino bai kinielak, egiten ziren kinielak, nik gehienetan ikusi dutenean da independentei 2 ematen zizkieten, 2, 3 gehienek, 2, kasu honetan muga hori gaindituko zuten. Bai, hor, ikusten da, batez ere herri txikietan funtzionatzen ari da, hoxe ez, eta alde batetik nortzuk diren, baztango independentziak nortzuk diren, nortzuk dauden norden zerrenda burua eta gainontzekoak ere, noski. Zertaz, horrez da bakarrik Peio Sarratea, baizik eta erran bezala, Zamail, Matxari, hor ere biltzen dute pixke bat hor, bai nekazaritza, biltzen dute baita ere turismoa eta hola, nahiz eta, baita ere, kasu honetan, Matxarek izan zituen hor bekazetako kontuekin eta Elizondon eduki zituen hor tirabira batzuk, eta Zamailek ere herri lurren gaiarekin eta ere izan ditu tirabira batzuk Arizkunen eta noski gero baita ere Batzar Nagusian. Orden, kusko da, aber ze pasatzen den beste herri handietan, baina ikusita hemengo herri txikien emaitzak, bai, badago hor sorpresa. Gutxienez, lehenbiziko herriak bizitatu ditugunak egia da, herri txikienak bizitatu ditugu, zuk erraten zinuen bezala jendearen aldetik Pello Sarratea almandoztarra dugu, baita ere Matxari eta Xamail erran daiteke Basaburukoak eta orain erratzuko emaitzaetara pasatzen gara, ikusleak ikusten ari dira, EH Bilduk 175, 4 bozka galtzen ditu, hemen bai erran daiteke mantendu egiten duela gutxi gora bera lehenagokoa. Bai, nik uste nuen gutxi gora bera baztan mailan hau izanen zela, nola baitere, hau da, EH Bilduk bai galduko ditu bozkak, baino gero berzen artean dagoen lehia hori hortan, dirudienez, printzipioz, baztango independentziak irabazten ari dela lehia hori. Hemen kasu honetan garbi dago UPN-eko bozkak eta baita ere geroa baikoak, nola baita ere independentean gana joan direla. UPN-ek ja hemen 17 boto galdu ditu, erratzun, eta zurekin bastan gora egin du, boto bat gora egin du. Eta geroa baiek jetxi egin da, 30 boto, desente da, eta baita ere boto horiek, bai UPN-etik, nola baita galdutako boto horiek, independenteak bildu dituzte, 44 boto, bozka, jaso dituztelakotz. Beraz, hortxen, emaitzak nola heldu diren, emaitza hauek mantxo-mantxo iristen ari dira, igual uste baino lasterxago, baino iristen ari dira. Aipatzen zinuen Pello, undetan iruditzen zaizula hori, normaltasun batera hau izango zela. Hau da, gehien bat, pentsatzen zenuelakotz, independenteak lortuko zituztela, UPN-en botoak eta geroa baikoak, hortik, baina gauza bera ez da gertatu adibidez mendialdean. Ez da pasatu ez, hor ja argita garbi, baztango independentziak hor izan dute, bozka onditz izan dute, eta goren ikusko da, batez ere oraindik ere falta da 70 eta hola, eta gero batez ere Elizondo izanen dela azkenekoa izanen da, eta azkenean Elizondo atsegin ala ez, da hor ia bizi da, baztan erdi hor bizi da, kusko da beste. Beraz hor nolabait ere hor mamitzen da guztia. Erran daiteke baita ere sumatu dela Maiur eta
hor bazaudela zerrenda buruan jendea, horrek ere nolabait ere bildu ditu bozkak, eta gehien bat Amaiur, Azpilkueta eta gero Basaburuan, hor inderra unitzekin sartu da independenteak, baina bueno, erratzun ere, eran daiteke 40 botorat iritsi direla, botoa unitz dira, kasu honetan gehiago UPN eta geroa baitik bildutako botoak, ez da? Bai, gero Elizondon, ikusko da, azkenean ere Elizondon, taldeko zerrenda buru gehienak Elizondarra dira, eta orduan ikusko da beste pasatzen den. Zertaz, bueno, gaina baita ere, Florentinok ere, Aitor Bazterrika sartu du taldean ere, argita garbi, Elizondo inguruko bozkak eta lortzeko, orden, bueno, ikusko da gero ze pasatzen den. Erran behar, Elizondo beti oso bukaeran izaten dela, mai hauniz dire, mai sendoak dira, hor kontaketa luze joaten da, eta normalean beti kontaketan hortxetik iristen zaizkigu azken botoak. Beraz, estrategia egiterako orduan ikusi duzu akatsik edo ez, taldeetan, ikusi duzu batzuk oso ongi jokatu dutela beste batzukin alderatuz, kanpaina honetan? Nik uste, bai UPNek eta bai gero bai naski izan dituzte horrakatsak. Azkenean ez diote zerrenda buruari, ez diote olako nola erran protagonismoa edo ez diote eman. UPNek desagertuta egon da, erabat desagertuta egon da. Biztertian, Florentino beti bezala, bera dakien bezala bai egon da, etxez etxe eta bar. Baztango independientiak, hor ere, egon dira, hortxe, kanpaina eta hor egon dira aktiboak, arras aktiboak egon dira, eta, hoxe, horrein ikusko da berze... Ze emaitzak lortzen diren. Bien bitartean, erran behar, baitere, Nafarroan eta beste tokietan ere, gero joango gara ikaste pixko bat parlamentutik ze berri heldu zaizkigun, momentu honetan saltza gehiena eta hurbildena hemengoa dugu, baitere iristen zaizkigulaik beste tokietako emaitzak zabalduko ditugu, beste herrietakoak eman dezagun, baina lehenbizikoak bintzet hemengoak ditugu, bastankoak. Iritsi zaizkigu lehenbizikoak, beti erraten dugu, lehen orduan iristen direnak hauek izaten dira, ni ziga, hau da Basabudua, eran daiteke, Almandoz, Berrueta, eta kasu honetan baita ere Amaiur, eta erratzukoak ere bai. Erratzuk pixko bat igual egin dezake hori, lehenaoko normaltasunera, baina hala eta guztiz ere, bozketan ikusten dugunez, sekulako emaitzak lortzen ari dena, sorpresak akotxartean, erran daiteke independenteak direla. Eta ber... Gero baita ere, nik uste, kanpaina honetan egon dira, lehen aipatu dut, eta berriro aipatuko dut, egon dira, nahiko arrasuabe egon dira denak. Arrasuabe. Kontutan izan eta, egon direla, azkeneko hauteskundeetan eta zenolako eztabaidak eta zenolako eta erran bezala, hor beti ere sartzen zen, beti ere erdizeko gaia eta baita ere sartzen zen aroztegia. Eta aurten berriz gai horiek kasia iruditu desagertu direla, ezakit. Hemen bai, erdiz, baina hori da Nafarroko kontu bat, bai, karo. Eta aroztegia berriz, ez dirudi aintzinez, oraindik geldituta dago, orduan, ez da ikusten hor olako... Kanpainan ikusi genuen, denak ez baziren ere, haunitzek gauz hil bat bezala ikusten zutela, eta ez da aipamenik ere ez, batzuk izan ziren, Bildu bertzen bezala, erantzuena, oraindik hola dago, baina Auskalo baita ere gauza bera gertatu zen erdizekin, eta itzuli da, baina ikusi genuen beste talde politikoen aldetik, norabaiteko urruntzen zirela bezala, hor ez da ezer gertatuko, ez da ze irakurketa egin zenuten zuek esandako horretaz. Aroztegia zari ginen,
Auroztegi aske gai hori ez dute okitu. Ez dute jaukitu, bai, ez da, zertaz geroa baik adibidez, eta jakinda gainera Lander Santa Mariak, bera kazetaria zenean eta hor notizia zen eta hola, zenolako, erabat ados, ikusten zitzaion eta... Baditugu baitero, barkatu pelio, baditugu hortzen ikusten ari gara Elizondoko emaitza batzuk, pentsatzen duzuk ere Gorka izango dituzula, ez da? Horiek okerez balen banago, Elizondoko mailak dira, eta ez dakit, emaitzak ikusleak hortzen ikusten ari zarete, EH Bilduk 153, 23an oraindik ez lehenbiziko mailan diot, oraindik zenbatu gabea dago, untekoan, 23an, 19an 125 atera zituen Elizondo 18 bat B mailan barkatu, eta 97 atera ditu untakoan, zerbait jetxi da, Elizondo bat zen 161 atera zuen 19an, 121 ateratzen ditu untakoan, Elizondo 2A 189 atera zituen 19an, eta untekoan gehiago, baita ere jetxi egin da, 145 bozka arte, Elizondo 2B mailan 222 zituen 19an, eta untekoan 164 ditu, beraz, jetxiera nabarmena, ja 60 boto inguru. Hori balen bazen EH Bildu, UPNek 103 zituen, eta ikusten duzuen, maiori honi bozkatu gabe dagoela, zenbatu gabe dagoela, 78 zituen 19an eta 34 ditu untakoan, jetxiera nabarmena, 103 zituen beste mailan eta 79 ditu untekoan, 94 zituen 19an eta 55 ditu untekoan, eta beste aldetik baita ere 113 Geroa baiek, jetxiera nabarmenak, 43 42 27, 60 78, 17, eta bueno, erran dezagun, zurekin bastan, 17 zituen, lehenbiziko maila, baina hori zenbatu gabe dago, 50 zituen 19an igo eginda, ikusten duzu bezala pelio zuk aipatzen zenuen, eta beraz horre emaitza eman dio, 50tik 75 igo da, 40etik 65 igo da, 54etik 82 igo da, eta 97tik 136 igo da. Eta erran behar, bezaldetik, horko mailetan, independenteak, jaso dituzten botoak, 32, 30, 54, eta 50. Ez genuen aurretik ez zuten botorik, ez zielako aurkeztu, baina... Bai, proportzionaldetik ja ez dira lehen kusi ditugun datuak. Hau da, Baztango independentiak, mendialdean eta haize proporzio gehiago zaukaten Elizondon baino. Erran bezala, hor azkenean, hor zerrendan zutenak eta hola, bai mugitu duzte hor. Nik uste gainera, zertaz bere gunean, adibidez, UPNek irabazten zuen, ez irabazi bakarri, baina zen alderdi bozkatuena. Eta hor ere, kontutan hartu behar da, hor zegoen Begoña Sanzberro. Eta Begoña Sanzberro, beste hor kustezitzaion, emakumea, nekazaria, euskalduna, orduan, batez ere mendialdeko nekazariak eta noski gero Elizondoko UPNekoak, betikoak, baina gero baita ere nekazariak eta batzuten bere konfiantza, nola baita ere konfiantza gehiago, gero azken legaldi hontan nola baita ere galdu zutena. Eta orain berreskuratzen ari da, baina kasu hontan, UPNek bozka horiek berreskuratu beharrean, izanen zen kasu honetan Begoñaren semea eta Baztango independentzia. Baina, erran daiteke, hor, baita ere UPNeko, nola baita ere ezten da, hauek, UPNeko jendea
nolabait eskuina utziz, talde anitza nola definitu dezakegu momentu honetan independenteak? Hor, denetatik entzun dugu, baina tira. Orain bitartean, sartuko gara gero horretaz solastera, Oronoz Arraiozko emaitzak iritsi zaizkigu, eta hementxen Oronoz Arraiozkoak EH Bilduk 123 jetxi egin da, 19tik alderatu, 152 baizituen, ikusten duzuen bezala UPNek 29, jetxi nabarmena baita ere, jetxiera nabarmena, zurekin baita ere jetxi egin da, 152tik 119ra, geroa bai jetxi eginda 2 boto, hemen erran dezakegu ez mantendu egin duela beste tokietan ez bezala, eta, independenteak 75ekin, bozka desente, ez da? Bai, bozka desente, baita ere zurekin bastan, jakinta Florentino zein darra daukan hemen Oronozen eta, bozkak ere galdu ditu. Eta, orain hartio ikusten den bezala, UPNek eta geroa bai, nahiko emaitza txarrak. Kasu honetan ere, UPNek galdu ditu boto desente. Geroa bai, ez hainbertze, baina UPNek bai. Ikusiko gugu gero don ledegea aplikatzen diotenean eta pixkoak gauza nola gelditzen den. Horretarako erran behar, mai bat oraindik Elizondo Mintzet falta zaigula, Arizkun ere falta zaigu, nire herrie, baita. Eta Iruritare falta da. Baina badijoazte, botoak mantxo-mantxo pixket agertuz, gero ikusiko dugu, baita ere ze giroa dagoen, baina hori bukaeran izango da, pixkoat emaitzak jakitzen ditugunean, ja zenolako giroa dagoen tokian tokiko, pentsatzen dut batzuko pozik, beste batzuk oso pozik, eta beste batzun buru makur ibiliko direla, ikusita, hauek ikusita, osartzen zera gutxi gora bera bakotxa zenbat aterako duen, gierran ni hasteko, naiz haitu zenbakiak apuntatzen ikusteko nola aterako ziren, baina tira, nola ikusten duzu? Nik bai, suposatzen nuen, EH Bilduk bai galduko zituela, bozka galduko zituen, zertaz hori ere normala da, ja 12 urte darama, eta orduan horrek ere beti ere badadoka bere desgastea, gero baita ere hautagaia zerrenda burua gero baita ere aldatzea eta hori dena, hori ere beti ere kalte pitxe bat egiten du, kasu honetan argi dago bozka galdu dituela, eta zurekin bastan nahiko ongi mantentzen ari da, kasu batzuetan gainera goiti daie, eta gero, UPN eta geroa bai nahiko gaizki, eta bastango independienteen ez ustea ez, nola baita ere. Igual bazen jende honditzen zuen espero olako hainbeste bozka edukitzea kusku dugu, Elizondokin batera, eta Arizkun eta Iruritako bozkekin, aberste pasatzen den, baina gauza nahiko orekatuta bai argi dago, EH Bilduk segurazki ere irabaziko duela, naskila hori bai, argi dago. 800 boto ja zenbatu ditugu, 800 boto gehiago bazituen Elizondon bakarrik, hori ikusi den datua da, horrek eran daiteke desente dela, baina tira, zuk ez zenioan bezala, ez uste handiena agian independenteak eman dute, ez? Bai, horretxe, eman dute, eta ikusko da, gero zinegotzien proporzio hori nola gelditzen den, eta gero ikusko da, nola adosten duten, ez, gobernua. Jakinta, baliteke, segurazki ere, UPN eta geroa bai, kanpoan gelditzea. Kanpoan gelditzea, diozu, ez dutelako zagian, ez da hautagai bat ere aterako, ez da? Nik uste ez da bat ere, ez? Ezakite. Eguneko bosta behar izaten da, gutxien gortara, ez zaitzu iruditzen iritsiko dira, eguneko bostera? Hortxe. UPN baliteke bai. Behin bitartean, baita ere Etxalarkoak ikusten ari gara, ikusiko ditugu, garranta, Etxalarko bozkak iristen zaizkigun bezala, eta, beste tokietan ere, gu bastan ez ari gara, bastanen hemen, errate baterako boz aurkezten dire, gainera talde bat berria zen, horrek suposatzen du guziarekin, inork inielak ez zuen asmatzen, baina orain ja gure ikusentzuleok Etxalar ikusten ari dira. Herri taldea
berrogeita erran daiteke jaitsi egin dela bozko batzuk, eta EH Bilduk 167. Bai. Goruntz egin du bozketetan. Beraz, hau da etxalarkoa, hemen ikusten denaren arabera, herri taldeak lortuko du alkatetza. Bai, gero, kusko da, gero, batez ere lesakan, ez? Lesakan hor badago betidanik egon da, ez? Lehia hori, ezker abertzalea eta EAJ. Bueno, orain ja ez da, orain internetzen EH Bildu eta geroa bai. Baina, bueno, hor kusko dugu. Hor beti gainera oso parekatuak, erran daiteke azken legin zelde honetan Ladis egon dela, badiduri gauzak nahiko lasai eta ongi, baina, tira, azken finean herrian beti erran hori da, gainera, gobernuan dagoenan baita ere nekatu egiten da, edo galdu egiten ditu, zengatik gauz guztiak ez dira ongi egiten, beti zerbait huts egiten da, eta, gero, hori ordaindu egiten da bozkak etortzen direnean. Zuk aipatzen zenuen Pello, bastanen ere hori gerta daitekela, 12 urte ondoren, nolabaiteko neke bat, edo jendeak ere gogo batzuk agian zerbait mugitzeko, hori iruditzen zaitzu, edo bestaldetik baita ere, nabarmena zen, herria konten, osotasunean, erraten zela otondon gozo ongi eramana zuela den, nola bizi izan duzu? Hoi normalitzeten da. Hau da, normalitzeten da. Azkenean, zuk udalan zaudenean eta horrela eta zaude hor, azkenean beti desgaste bat, azkenean ezin duzu bete denak, binpin gutxienez, segunta zen izan diren zure promesak eta hola, zara iristen edo zera tal, beti badago hor, badago desgaste bat, normala da, ez bauzu gauzak arrasgaizkin eta orduan ja badago lako aldaketa fuerte bat, baina, nahiko normala da hori, bai. Azkenian, igual, bat, ja ez dago naiz eta ados egon EH Bilduren ideologiarekin edo ideiak horiek eta gero igual ezakit, igual izan du arazo personal bat udalarekin eta orduan segurazki ere bere bozka baliteke aldatzea. Horre baita ere, ikusten dituzue, emaitzak, foru parlamentori dagokionez, Nafarrokoak, horre ikusi gaba nola dijoan. Eta jarraitu, hortxen bada, ikusten erraten ginuen bezala Nafarroko Parlamentuko emaitzak, ikusi dituzue, hori Nafarroari dagokionez, parlamentuari dagokionez. Gu hemen bizi-bizian eta ari gara aldiz baztangoakin, orain arte bintzat, baina tira, baita ere Bai, parratu Iruña da, Bai, Iruña orain, eta... Iruña, eta orduan hor, printzipioz, EH Bilduk bai irabazten dago. Zertzen ari gara, ikusten ari ginen, Iruñeko emaitzak nola baitere, eta hor EH Bildu beraz bozketan ateratzen zuena. Falta zaigun bai erran digute dela bakarrik Iruritakoa, Pello Iruritan zer aurrikusten duzu. Hemen ditugu orain parlamentukoak. Ikusten duzuen bezala, 2023an ateratzen diren bozkak, 7 eta 9 pasatu da, lehenbizikoa, gero Unión del Pueblo Navarro 9 zituen eta 8 izango ditu hontakoan, PSNek 5 zituen 19 eta okerrez balemanago 9 pasatu da orain, baita ere geroa baiek 2tik 2 jarraitzen du, PPek 0 zituen eta 2 ditu untakoan, gero Beitiago Juanes Contigo
hortzen pasatzen da baitere ikusten ditugu bozkak, jaitsi egiten dela desente, Voxek baitere hor lortu dituenak eta emaitzak zuek zeuk ikusten ari zarete telebistan. Ni bitartean hementxera nintzen iruritako emaitzak ja prest ditugula eta berehala pasatuko gara iruritako emaitzak ikustera. Pello orain jakingo duzu zure herrian nola izan den. Eta erango diazu jakiniela hola egina zeinuen edo ez. Iruritako zer espero duzu iruritan? Baliteke, batez ere iruritako errekanta nekazariek eta independentiak bozkatzea. Orduan, orain arte, hor ziren ez, bai Baztango Ezkerra, orain berriz zurekin Baztan, eta UPN, baino nik uste kasuntan oraintxe bertan iruritako errekan batez ere izanen dela Baztango independentiak. Eta hor berriz EH Bildu bai, hoize, galdu izin du, baino hor txortxibiliko da, bozka galdu izin du, baino oraindik ere guantatiko du iruritan, eta kusko da gero bezalderdiak ez. Elbeteko Elizondoko mailak hauexek ditugu, ikusten den bezala, EH Bilduk 2019an 860 bozka zituen, eta untekoan erran behar 654 dituela, UPNek 450 batetik 408 pasatzen da, zurekin Baztan 469 zituen eta orain 439 ditu, gero Abaiek 475 zituen orain 155 ditu, eta Baztango independenteak 405 botokin edo bozkakin sartzen dira. Beraz, erran daiteke, bertze guzietatik lortutako bozkak direla, kenduz zurekin Baztan. Zurekin Baztanek ere, batetik eta bertzetik lortutako botoak baditu. Beraz, erran daiteke hor, 400 boto inguru aldatu direla tokiz. Hau da, 400 boto, alde batetik zurekin Baztanek igo dena, eta bertze aldetik Baztango independentia lortu dutena, hor ja 200 piko dire, ja 400 boto inguru, nolapait ere mugitu dira tokiz. Bai, hor, argita garbi, EH Bilduk hor, bozka galdu ditu, UPNek eta gero baita ere, eta zurekin Baztan jokatu du baita ere bere zerrendan Aitor Bazterreka sartu zuten, eta gero berriz Baztango independentiak baita nik uste baino gehiago, zertaz Baztango independentiak bai ari zen lortzen nahiko emaitza arrasonak mendialdean eta, baina hemen ere, baituzte hor bozka pila bat. Bai, hortzen begiratzen ari ginen, honek bai erran dezakegu hori Elizondon dela. Elizondon aintzineko aldien EH Bildu izan zen gehien bozkatuena ikusten dugun bezala, gainera kasu batzuetan iaia erran daiteke bikoiztu zuela UPN, 3 aldiz gehiago izan zuen zurekin Baztan baino, eta geroa bai baino ere, eta, karo, independentiak ez zeuden. Independentiak, erran dezakegu, mugitu dutela haunitz jokoa, baina, kasu honetan, baita ere, zurekin Baztan. Hori, sorpresa, Elizondon batez ere, zuretzat, Pello? Ez, erran bezala, jokatu dute, bere zerrendetan sartu dute Aitor Bazterreka, oraingo Elizondoko alkatea, eta, bazakiten, Aitorrek ere horrekin lan desente egin duela Elizondon, eta bazakiten horrekin ere, nolabait ere, bozka gehiago eskuratuko zituztela. Beraz, berriro ere, erraten alda, jende ezagunak, jendeak, batez ere horrelako hauteskundetan, hau da, hemengo hauteskundetan jotzen duela jende ezagunen gana, iruitera, Pello, orain bai, untekoan ja irurita, zure herria. Bai. Ikusten duzun bezala, EH Bilduk, 188, oinek gure ikusleak ez dire ikusten ari, guri ikusten ari digute, beraz, esperatuko dugu ikusleak ikusi arte hori pantailan,
iruditakoak ditugu, erraten ari ginen, erran daiteke, bai, orain inoiz baino hobeki, jendeak bozkatzen duela ezagunari, konfiantza ematen duenari, edo horrelakoak ere kontutan hartzen dituela batez ere udal hauteskundeetan. Bai, orain arte, siglak bazuten bere indarra, eta gero eta gehiago ikusten da, sigla horiek ez dute ja olako, ez daukate olako indarrik, ez? Eta berriz pertsonalismoak eta gero eta indar gehiago daukatela. Gero ikusko da, gero baita ere, legealdia pasatzen den biztertian eta hola, ze punturaino, zertaz horrek ere pertsonalismoak badute bere alde ona, baina baita ere, hitzetan dute bere alde txarra. Bueno, horia gero izanen da, oraingoz daukaguna. Oraingoz emaitza ditugu, hauteskunde gabean badakizu horrela izaten dira, sorpresak ezustekoak, handiak izaten dira, kasu honetan ere badiduri, erten duten bezala ajedrez jokalariak gauza mugitu egiten dela, azkenean nahiten nahiez akordiotarat iritsi beharko dute. Hori izanen da kontua, bai, ez? Bai. Zure ustez, ze apostuk egingo dira? Ze proposamenak izango dira hor egiten direnak? Eske gierran, lehen aipatu dut ez, eta mantentzen dut, kanpainan zehar nahiko abstraktuak izan dira denak. Bueno, igual kenduta, Florentino noski, zertaz berak ja botatzen ditu gauzak, botatzen ditu nahiko gauz zehatzak, ez? Proiektu zehatzak, kontu zehatzak, EH Bilduk baitare, baino gero orokorrean bertziak ere izan dira nahiko abstraktuak, ez? Batez geroa bai, izan da arras abstraktua, UPN zuzenean ez zaio ikusi, baino geroa bai, aipatzen zuen transizio energetikoa, olako gauzak eta hola, baina sobera abstraktua, sobera, orain berriz udalan sartzen zara, eta udalan bapatian gauz arras zehatzak dira. Eta ez baizik eta gainera da, zure barri den aferak, zure barri den arazoak, eta orduan hor gauzak aldatzen dira. Gure ikusleak, azkenik, aizten eginen iruitaz, hortzen ditut ze iruitakoak ere, emaitzak. EH Bilduk egon talatona egite 8, eta 19an duela 4 urte 217 zituen. Beraz, horre ikusten dugun bezala, 30 boto pasatxe joan dira. UPN 47 ditu, 86 zituen duela, jaia. Orain dela gutxi arte, UPN zen beti irabazlea. Erdia galdu du. Zurekin 4 boto galdu ditu. Gehiago espero nuen. Eta geroa baiek baitere erdia erran daiteke galdu dula, erdia gehi boto bat, hortzen 28 atera bai ditu ontakoan, eta Baztango independentiak 85 boto atera dituzte. Beraz, zuk erpaitzen zenuen, batez ere nekazari sektoreak... Bai, lehen Begoña bozkatzen zutenak eta hola, argita garbi, segurazkire ez dute EH Bildu bozkatuko, baino bai, nolabait ere, Baztango independiente taldean ikusten dute baita ere, Begoña gauz guztiek biltzen zuen alderdia eta UPN berriz ez, hori gauz bera pasatu zen azkeneko hauteskundeetan, nolabait ere Begoña zen aurkeztun, Isabel Olabe aurkeztu zen, eta Isabel Olabe ez zen ezakin nola ez, bere... Eta, gero zenbatuare daukagu, hortzen zenbatzen ari dira, eta gero gure espertuei errango diogu pixko bat, boto oken arabera nola geldituko zen don legearekin, eta bakotxa zenbat dituen. Baina, ikusten ari zarete, Baztangoa, 2023koa, EH Bilduk 1554 bozka, UPNek 459, zurekin 866, geroa baiek 266, eta Baztango independentiak 700 eta 37. Erran daiteke, 3. indarra bezala gelditu direla, EH Bildu lemizikoa bezala, zurekin Baztan 866 botoekin 2. Eta 3. Baztango independenteak. Eta hortzen,
zalantza dut, aitua UPNek, nuen- aipatzen zenuen, pentsatzen dut UPNek bai aterako duela bakarren bat, iritsiko delako eguneko bostera eta hortik gora izango delako, pentsatzen dut, bueno, buruz ari naiz, ez dakit, ikusiko dugu, ja DONT legearen arabera eta hor zenbaketak egiten dituztenean, gutxi gora bera, zer suposatzen duen horrek, bakotxak zenbat zinegotzikin. Erran behar, hauek oraindik provisionalak ere direla, claro, provisionalak izan arte, hor daukagu, orain ikusiko dugu Florentino, gero Xago, jazer zioen aurretik, ez orain, hori gertatu baino lezen, orain ja emaitzakin pentsatzen dut, pozik eta konten egongo dela. Baina bai, Xaloa telebista baita ere, ibiliko da pixko bat guztien egoitzetan ikusteko eta jakiteko zer eta nola ikusten zuten. Zenbaketa egin baino pixkoa lentsago, eta zenbaketa ondoren. Zenbaketa ondoren pentsatzen du batzuk pozik egongo dira, beste batzuk oso pozik eta beste batzuk ezain pozik ere. Horzen diginuen, eta hau erran behar da, hauteskundeak zenbaketa baino lehenago eginiko elkarrizketa dela, eta Florentino goine entzungo duzue. Bueno, datu goinik ez konfirmatu behar, binok usten dugu hemen, independentia Franco fuerte dagoela, eta gero mai batien ikusi du 200 boto bildu galdutula, eta, bueno, sorprese bizko da ikusten, ez? Eta gu hor mantentzeka gure, bueno, zurekin bastan, hor mantenitzen gara hor, eta ikusi behar dugu abertze gertatzen den azkenian, baina, bueno, hor gazi, abertze pasten den azkenian, Eta, bueno, hementxen ari ginen, bai, Florentino goinirekin, orain, zuzeneko gauzak izaten diren bezala, berriro entzunai ditugu, zer pentsatzen duten, emaitzen ondotik, eta gure erreportaria hori biliko da, pentsatzen dut batzuk aurkituko dituela, beste batzuk buru makur, beste batzuk pozik, saiatuko gara, urrungo minutuetan, pixko bat diotena, beraiek diotena azaltzen, eta bien bitartean hementxen ikusten ari zarete, okerez balemanago, Nafarroako, eto Iruñerriko emaitzak. Pello, ikusitakoaren arabera, hortzen balorazioak egiten hasi beharko dugu mantxo. Bai, pues bueno, nik uste, hori mantendu da pixko bat ez, asmentan ez dut gola zehazmehatz ze pastiko zen ez dut erran, baina bueno, bai EH Bilduk bozka galduko zituela, gauz normala da. Barkatu, Iruñera joan ez, hor aldiz, Iruñekoan ikusten dugunez, bi gehiago EH Bilduk. Zazpi zituen, 9 orain. Bai, baina Iruña beti da hiri bat nahiko polarizatua. Orduan horren arabera, segun ta ze auzo, segun ze hor beti ere, gero pusko da. UPNek mantendu egiten du, okerez banago, eta beste aldetik PSNek goruntz egin du. Goruntz egin du, ez, mantendu egiten da, bostetik postera, beraz mantendu egiten da. Geroa bai mantentzen da. Gero PP bi lortu ditu, lehenago ez zituen, ez zelako aurkeztu zen erran daiteke UPNekin batera, Suma eta Ciudadanosekin batera, naski. Gero hor bestea bat ikusten dugu ateratzen duela, ez zuena baita ere, eta Bosek ez du atera, eta lehenago ere ez zuen atera. Erran behar... Oraindik faltako da, suposatzen dut? Bai, pentsatzen dut baietz, hor talde txikiak ikusten dugu, talde txikietan lortu duen bakarra, Contigo Podemos izan dela, bozka bat lortu du, baita ere, hor zenbatzen balen baditugu, hor ze aliantza uste duzu izango direla? Iruñean diot. Iruñean, pues aliantza gutxi, zertaz ja argita garbi, pues, UPNek aurkeztuko du bere alkategaia, PSNek gauz bera arran zuen, eta EH Bilduk baita ere. Orduan, hor, azken hauteskundetan bezala ez,
hor kusi beharko da, ea EH Bilduk lortzen duen den alderdi bozkatuena, eta orduan bai, posible izanen zuen sartzea, edo bertzenaz, zuzenian UPNek sartziko da berriro. UPNek kasu honetan denaen beharko zuen baita ere Iruñean sorik beharko zuen laguntza, beraie bakarrik ez ziren izango. Zure ustez, PSOEk eta emango die? Ez, azkenian inen dute, hori normalian egiten da lehenbizko bozkaketa bat, eta hor ja zinegotzi bakotxea aurkezten aldu bere burue, alkate gai bezala, eta orduan lehenbizko lehen aldiz bozkatzen denean, inork ez badu gehienezkoa lortzen, orduen zuzenean pasatzen da alderdi bozkatuena alkatetza lortzera. Kasu hontan, EH Bilduk lortzen badu UPNek baino bozka gehiago, orduen EH Bilduko kasu hontan hasiron izanen da alkate. Berzenaz izanen da UPNekoa. Bueno, gauzak, pentsatzen dut estu eta larri bildiela, bastanen, eta badero bastanera itzuliko gara, bastanen gauzak oso estu eta larri, horre ikusi dugu, orain hemen txen gorka gurek emaitere, sorpresa bezala izan daitekela independenteak lortutako emaitza, oso emaitza ona, sorpresa zen hasieratik jakitea zer aterako zute, zeratik, orain arte etziren aurkeztu eta beraz etzaegoen zerekin lotu, zerekin neurtu, bai bozkak hasi diren bezin laster ikusi izan dugu, batez ere mendialdeko herrietan goruntz joan direla, bozka desente jaso dituztela, baina hori alde batetik normaltzat ikusten zen, zeratik hautesle haunitz bertakoa zirelako, Zalmandoz, Ziga eta barkatu erranen dut eta niz eta alde hortakoak eta horrek suposatzen duelako, hartako jende desente lortzea. Baina gero, Elizondon ere ikusi dugu kopuru handia eta tokian tokiko alde batetik UPNen jetxiera eta geroa baiena ere bai, eta bozka horiek nolapeite denak bildu ditu bastango independiela. Eta baita ere ikusi dugu jetxiera, EH Bildu jetxiera da, handi xamarra izan duela, bozkari dagokionez. Orain, pixkoat don legea aplikatuta bozka guziak izan da, hortxe nahi dugu jakin, bakotxak zenbat aterako duen, eta horren zain gauden pixko bat, ikusteko bakotxak zezin egotzi ateratzen dituen, gu pintartean berara jotzen dugu, eta beran ikusten alduzuen bezala, EH Bilduk mila egunta iruten egitea mazazpi boto atera ditu, haintzineko lege egin zaldian bezala, 3 boto gutxiago. Herrirako 274, honek galdu egin du, desente, erdira jetxira. EH Bildu egora egin du, markatu. Bai, barkatu. EH Bildu egora egin du, bai. Bai, EH Bildu, bai. Bera behiti egin duena da herrirakok, eta baita ere geroa bai 25 boto atera ditu, haintzinekoan etzen aurkeztu. UPNek 130, eta 105 ikusten duzun bezala, PPek. Beraz, hor aipatzen genuen, hauek ere puskatuak ateratzen zirela, eta, hor txen EH Bildu nagusi izan da, eta erran daiteke gehiengo absolutuakin izango dela gainera, bozkak zenbatzen balen baditugu bintzen. Bastangoak ditugu, gorka, badago berririk, jakiten alda, don legearen arabera zenbat zinegotzi izango ditun talde bakotxak? Pentsatut orai, eman digu tire aiatuko direla emaitzak. Nik uste dut aitu dugu errandakuten engat, eko niken bai estatu barko da, baina printzipioz Bilduk 6 mantenduko zituen. Hor bortz edo 6 badakigu, ikusi dugu. Bai, horri biliko da. Gainera, gero zenbatu behar dire, kasu honetan ez da gira zenbatua zauduen edo ez, korreo ziritsitako, posta ziritsitako botuak, eta gero beti izaten dira, batek boto bat impugnatzen duela, ez da izan. Ez printzipioz bozkatzen hor, kasu honetan hemen, baztanen, niri etokatu zai baita ere mailan egotea, eta zenbatzen da dena. Hau da, lehemezik zenbatzen dira
zorritzen lehenbizik diren urnakoak, eta gero ja zuzenean sobreak erekitzen dira, eta hor ja baita ere, baina printzipio zenbatzen dira ja zuzenean denak zenbatzen dira. Pues bueno, nik uste, bai, hor jarri dute hor datu batzuk, nik uste, pues hoxe ez, lehen bai aipatu dut, asmentan, nola EH Bilduk, pues bai, galduko zituela bozka batzuk, desente, baina hala ere, posible zela... Seigarren hori mantentzea? Seigarrena, eta igual inkluso baita zazpigarrena. Eran behar da, intzineko legegintzaldian, 4 bozkatara gelditu zela, zazpigarrena ateratzeko. Hori da. Beraz, horrek ematen du jokoa, ez? Ikustea, zenbatean dagoen, eta resto horietan... Eta gero, esket don legea da olako formula nahiko, alrebesa, badu bere logika noski, baina, bada olako formula matematiko bat, eta orduan proporzioak eta ateratzen ditu, eta karo orduan hor ez usteak egoten dira. Eta kasu honetan, azken hauteskundeetan, hoxe ez, 4 bozkangatik ez zuen lortu EH Bilduk 7. zinegotzi bat. Eta orain berriz, naiz eta bozka desente galdu, mantentzen ditu azken legealdian zituen 6ak. Baita ere, parlamentokoak ikusten ari zarete momentu honetan, eta hor ikusten dugu zenbat ateratzen ditun UPNek, 13 oker ez banago, eta 9 zituen lehenago, baita ere EH Bilduk 11, 7tik 11kara, erran nahi du 4 goiti joan dela, PSOEk 16, bat goiti, ez barkatu, 10, eta bat jetxi egiten da, ez da ni ongi ikusten ari nahi zen edo ez, agian zueko bek ikusiko duzue, orduan baita ere geroa baik bat galdu egiten du, 9tik 8 pasatzen baita, zurekinek 3 lortzen ditu, oker ez banago, PPek baita ere 3 lortzen ditu, Voxek 2 lortzen ditu, lehenago ez zituen, beraz, erran daiteke eta zuk aipatzen zinun gorka hor izan dela puskatzeketa bat, pentsatzen dut horietenak elkarrekin joango direla gero azkenean parlamentuan egiten dutenarekin, eta gainerakoak horti behiti ikusten dugunez ez dute lortu. Beraz, hemen, ze iruditzen zaitue emaitza hauek? Bueno, dirudi, orokorrean Bilduk emaitza ikaragarri honak, ez? Atera dituela foru erkidegoan, UPNek inkestek ematen zuten emaitza kaxkarrenetakoak, hau inkesten arabera horri biliko zen, 12, 13 kaxkarrenetan, eta badirudi alabete dela. PPek ez du Javier Garziak espero zuen bezain emaitza honak atera, berak erraten zuen bortz aterako zituela, 3 atera ditu, beraz ez dituelako emaitzak lortu, baina, orokorrean eskuineko blokea kaltetua bere fragmentazioaren gatik, hortxen gainera galdu ditu, orokorrean ez, bloke horrek bi hautetxi, bi eskaino parlamentuan, eta kaltetuak, eta printzipioz, sorpresa handia EH Bilduk, sorpresa edo, behintzat posta hortzen Bilduren sedean, eta ez hainbertze, edo nahiko emaitza kaskarrak PSN eta geroa bai. Beraz, orokorrean nik uste dut, blokeak gutxi gora bera mantenduko dira, eskuinaren, ipatzen genuen ez, pixket jeitxiera, edo ez dago bere momentu honetan EH Bildu. Bai, barkatu, hemen ikusten ari gara EH Bildukoak ematen ari dela prensa aurrekoa, agian paso eman dezagun eta gure ikusentzuleek entzun dezatela. Eta oso ongi bukatuko dugula. Bai gainontzeko herrialdeetan, baina batez ere Nafarroan. Guk ditugun datuen arabera, herri ia gehienetan igotzen ari gara, eta guretzat oso importantea da, eta hemendik eskertu nahi dugu kanpainan zehar, eta gaur egun zehar osoan gure militantzia, ibili den militantzia, eta horretarako, eta haiei txalo bero bat bidaliko diegu.
datu zehatzak herrietan gutxi ditugu. Esan dezakegu, Iruñan oso ongi ari garela lortzen. Gure emaitzak onak izango dira eta horretarako besterik ez duzu egin behar begiratu dituzuen aplikazio horietan eta ikusiko dituzu zenbat herrietan igotzen ari garen. Guk ditugu datu batzuk, bat bakarrik aipatuko dut, ez dakit adierazgarrinea izan den, baina Burlatan 24 maietatik 17etan irabazi du Euskal Herria Bilduk. Bueno, eta EH Bilduko arai zentzuten ari ginen, pentsatzen dut Iruñe herrian kontek egongo dela, pozik egongo dela, EH Bildukoak, bai parlamentuko emaitzak eta baita ere udalekoak oso ongi etorri direlako, eta bastankoak, ze pentsatzen duzu, pentsatuko dutela, bai Gorka eta bai Pello. Orain ikusiko dugu ja Don Ledean zer dioen, bintzate zer dioen, zuen ustez zer pentsatuko dute, pozik? Bueno, nahi nuke aipatu naski, bai Nafarroako eta bai Iruñekoak emaitzak arrasonak, EH Bildurako, baino naski oraindik ezen ez da 100%. Oraindik ere zenbatzen ari dira, eta eske Iruña da hiri bat arras polarizatua dagoena, eta badaude auzo batzuk arras ezkertiarrak, beste batzuk ezkertiarra bertzaleak, baina gero badaude pila bat, erabat eskuindarrak direnak. Azkenian, hor dago Nafarroko Unibertsitatea, hor dago hainbat auzo ezberdinak, ez? Orduan, oraindik ere kasuman marko da, zertaz bai, printzipioz, dirudienez, EH Bilduk baditu emaitza arrasonak, baina gero, segurazki ere, eskuinak batez ere, UPNek eta PPek eta Vox ere, zetazkaro, hor badago baita ere badaude kuartel militarra, non eta badakigu, hor Voxek ere, hor irabazten ditu bozka neko bozka haunditz irabazten ditu, eta orduan, kusko da gero, azken momentuan ez badu olako buelta ematen, ez? Eta gero mai batien ikusi du 200 boto. Bai, horrela da, eta gun bitartean, behortzen prestatuta daukagu, instante erakutsiko dizuegu, nola ateratzen den, Don Legea, gure ikusleak hortzen, ikus dezazuen, 6, 1, 3, 1, 2 izango zen, kasu honetan aterako zuenak, aterako ziren bezala. EH Bilduk 6, UPNek 1, zurekin bastan 3, 1 aterako zuen baitere geroa baiek, eta baitere gainerako guztiak aterako zituen independenteak, beraz 2. Gehiengoa lortzeko, nahiten nahiez, akordiotarat iritsi beharko du EH Bildu. Ikusita nola joan den gaua, errandezakegu aintzineko legegintzaldian 4engatik gelditu bazen baten faltan, untekoan behar izan ditu, naiz jetxi, behar izan ditu bozka guzti horiek, 6 horiek mantentzeko, ez da? Alde hortatik, erran daiteke, parekatu dela gauza. Eta bertzatetik, baitere independenteak, naiz eta bozka desente izan, ez dira iritsi hirugarren hortara, ez, hirugarren zinegotzia izatera. Horre ez dakize, erraten ginduen bezala, beti izaten dire errestoak, edo azkeneko zinegotzia, non erori, hori izaten da konturik beti, toki guztietan konten uzten ez duena, edo bat edo bestea, zegatik batek aldu du 4 botoangatik, bestea 2 botoangatik, bestea ez da iritsi 7 botoangatik, beti hor izaten da boto gutxi batzungatik izaten da azkeneko zinegotzia egoten dena. Kasu honetan batek lortu dena 100%, nahiz eta bozka gutxi izan, nahi eta nahi ez sartzen da. Eta hau da kasua, erran daiteke, Zupelok erraten zenuen, ikusten zenuenaren arabera bai UPN eta bai gero bai bakarren bat desagertuko zela, baina untekoan egin dute. Lortu dute 100%, eta orduan horrekin daukate ziurtatuta zinegotzi bat. Pues gero izente entzungo dugu, entzun behar baitugu Amustegi, uste dut, okerez balen banago, lehenbizikoik entzungo dugula zenbaketa egin baino
lehenago, eta ondotik zenbaketa inta ondoren. Beraz, orain, zenbaketa inta ondoren izanen da, entzungo duguna, hanbustegi hemendik deus ere, minuto batzutera. Beraz, erne egon, pentsatzen dut, pozik eta konten egongo dira, Gorka? Bai, pentsatzen dut, emaitz horiek ala baldin baziren, nik uste beti tentuz aktuar dira, bada espada, aldatzen den edo ez, hortxen, erten ginoen, geldituko zirela bortz, 6 tarte hortan, eta printzipioz uste dugu behintzat 6 atera dituela EH Bilduk, leheno aipatzen ziren Jose, aitzineko hauteskundetan hor gelditu ziren deusengatik, ez, zazpigarrenera, orain maten du behintzat, deusengatik, ez, bortzgarrenera geldituko ez direla jaitsi nola baitere, beraz, badirudi hor, ez, konpentsatu dela nola baitere unibertsuak egin duela, toki batetik enduta bertzen jarri, ez da? Beraz, EH Bildu printzipioz. 6, nik usten dudana da, gutitan erran beharko banu, nola baitere, baztanen kasuan alderdi handiak izan direla zigortuenak, ez? Hortxen, geroa bai, UPN eta EH Bildu, zeren nik uste dut hoxen, ez? Florentinoren zurekin baztan, ezin dugula sartu hor, nik uste zaku berdinean, baino, EH Bildu geroa bai eta UPN erraten genuen moduan, nik uste dut zigortuenak argazki oso ikusten badugu nola baitere historiko, ez? Argazki fijoa ikusiko bagenu errago nuke, EH Bildu garaile, ez? Argia, baino, aldaketa honetan, bai, hauek jaitsi dela, eta aldiz herriko taldeek izan dutela, nolabait ere ez, hazkunde nabarmena. Beraz, nolabait ere, baztandarrek erabaki dute, alderdi handi horiek pixkat zigortzea, eta herriko talde horiek pixkat, nolabait ere, auspotzea edo haien konfiantza ematea. Entzun dezagun beraz, orain ja Fernandok zer dioen. Bueno, oraintxe berean akitu de kontaketa ez, eta kusi dugu emaitzak, oiniken ere ez dakite parte hartze datua eta hola, baina bueno, modu absolutuan edo erranez, lehenbiziko gauza, ez, zoriondu beharrean gara, baztandarrak, EH Bildu izan delako alderdi bozkatuena, ez, eta hoi pozgarria da, dudik ez, eta lehenbiziko hemendik gure eskerrak, ez. Egia da, bozketan edo bozk kopuruan EH Bildu jautxera polite izan duela ez, jautxera nabarmena, eta hori ere, baloratuko dugu, denborarekin, eta aztertuko dugu ez. Baina, egia da ere, 6 zinegotzi mantentzen ditugula, orain arte bezala, erran behar da, duela 4 urte, inoizko emaitza hoberenak jaso zituela EH Bilduk ez, emaitza historikoak, eta 6 zinegotzi lortu zituen. Gaur ere, erran behar da, historiako bigarren bozka kopuru handiena lortu dela EH Bilduk, eta berdindu duela azken 4 urteko zinegotzi kopurua, eta hori ere baloratu behar da. Orduen, bai, zenbakie jautsi da, baina oiniken ere kopuru handie da, baztandarra handitzek babestu dute EH Bildu, eta hori postekoa da. Eta, hemendik alde hortatik ez, bai, jautsi dugu bozka kopurua, eta hori baloratu beharko dugu, denborarekin, aztertu, zertaz izan daitekeen, eta hemendik aitzine, lanerako prest ikusiko dugu, ja nola osatu daitekeen udala, eta orain arte erakutsitako ilusio gogo eta gaitasunak erakustera. Baztandarrek erantzukizuna emandakute, gobernu taldeak gidatzeko, eta horri ekinen diogu. Hauteskunde gauda luzea izango da batzuentzat, entzuen bezala Peilok luze gongo bai kontaketa, bestea beste, bai parlamenturako, eta bai Iruñeko udalako eta hola. Baina tira, hemen laburrago izaten da. Dena den, pentsatzen dut, baita ere, emaitzak ikusi ondotik, Fernandok, hemen erraten zuen moduan, entzun egingo diola baita ere herriari, aipatzen zigun bi beharri ditugula tago bat, beraz entzun behar dela jendea zer dioen, zupe hori zenion bezala Gorkak, baita ere, horrelako emaitzak zerbait adierazten dute, eta berriro, erraten bezala, berrindartu beharko dute, herri hausnarketa eta ze gauzak eman beharko dien ausko gehiago, zeintzu eta nagian ez duten asmatu, edo bai, baina erran nahi dut, horretan orain, haiko direla. Baiteri ikusten ari zarete, eta barkatu ni hemen galdetzea aritzea berze gauza batzuk, lesakako emaitzak, EH Bilduk 834 atera ditu,
beraz, 19ko emaitzaia berdintsuak, eta jetxi da nabarmenki, geroa bai, 773 zituen aintzinekoan, eta untekoan 571 boto. Bai, printzipioz, unekin hausten da, nola baitere, azken urtetako tendentzia bat, ez, bazirudien iaia lege gintzaldiro aldatzen zela, ez, geroa bai, eta EH Bilduren arteko gobernuan alako turnismo bat bazen lesakan, eta untekoan, programaren saioaren hasieran errandugun moduan, badirudi, lesakarrek hobetsi dutela, edo ongi estimon hartu dutela Ladi Saturstegiren alkatetza hori, lan hori, nolabait ere herrian egin duen hirigintzan egin dituen aldaketak, berak Ladisek hemengo hainbat elkarrizketetan erraten zigun barron gobernu lankidetza parte hartzaile egin dutela, beti herritarrekin hurbila, hori berak kontatzen ziguna, eta badirudi, kasu honetan herritarrek hori eskertu dutela, eta erraten genuen tendentzia hori hautsi dutela, eta bi legegintzaldi jarraian EH Bildu lesakako alkate. Bai, horre adibidez, ez dagoen, egon bazanen bezala, olako desgaste bat, baizik eta alderantziz, ez? Hor nola baitere, bai eman dizkiote bozka gehiago, eta bariteke bai izatea, eta zegierran bai lesakan lanpila bat egin dituzte, aspaldiko kontueko railean zirenak ere lotu dute adibidez bide berdearena, gero lesakako erdigunea ikaragarri ederra da, eta bai orain berriz balioan jartzen ari dira, dirudinez, eskerrak emateko modu batez, azkenean lortu ditu bozka gehiago, eta argita garbi lesakako alkatea izanen da. Gero egia da, baitere Peio, gero abaien hautagaiak urte haunitzen ematen dutela zerrenda berdinarekin eta hautagai berdinarekin, eta pentsatzen dut horrek ere nekatu izin duela, herria zertxo baitere, eta aldiz Ladisen hautagaitza eta zerrenda, freskoagoa zen nola baitere ez, gazteagoa, eta kaso horrek ere baldintzatu du emaitza hori. Bueno, zen dijoan, hauteskunde gaba, erran behar minutu batzuk gehiago, bentsen egongo garela, gehienik, itakigu, beraz, izan daiteke, erten genuen bezala, beti utzi behar da zilintzen pixko bat gauza, naiz eta guk uste dugun emaitza hortan isten dela, baina agian inpugnazioa direla eta ez, edo boto arras eskaxangatik, gutiengatik, balen bada hor zinegotzi bat mugitu daiteke tokiz, ez du uste, eta horregatik emaitza horiek hortzen dira, gaur atera direnak, eta baztanen mantenduko ditu EH Bilduk bere 6 eserlekuak. Nik uste dut, Joseba, ere kusi beharko dela, igual ezin dugu oraintxen erraten zeren bezala, oiniken baieztatu hori kusi beharko da, eta horre hongo da orain tensio denbora bat, nolabait ere, emaitza ofizialak atera arte, eta hor jakinen da, nik uste dut, bortz edo 6 izanen diren, pentsatzen dut, arron, bozka gutxiren margen batean egonen dela, baina kontuz, nik ez nuke erranen oraindik segurre EH Bilduk 6 atera dituenik, edo bortz, hor kusi beharko dugu, gu behintzat 6 jarri dugu, baina kusko dugu. Eta bai, aipatzen genuen alde batetik, eta entzun diogu Anbustegiri, Anbustegik egin dizkigu bere azalpenak, eta baitere joan nahi izan dugu, bozketan goiti joan den beste partaide batengana, eta Florentinoren gana jo dugu, beraiek eseritate goten baitire, pixko bat baitere, agian, pentsatzen du xaloa telebista ikusten, eta emaitzak hori hemendik jarraitzen, nola dijoan, eta orain berari entzungo diogu, emaitzak jakin ondoren, ia zer dioen, pozik dagoen edo ez? Bueno, sentitu, arras kontent, guk Hiruarna nahi gionate, eta azkenian lortu dugu, hoizen gure burua, atetzia Hiruarna, eta, onai hor gaude, esperatzen besteri, bai ikusi dugu Bildu ere bajada samadara induela, Independientes ere, ni uste ere Franco gora induela, eta, hemen geroa bai, eta bertzibiek elitu dire, pentsatzen jo bezala, baina bai egia da, gu bezkinula Bildu hainbertze boto bajatzen. Baina, hoi pasten da batzutan, eta, gu arras konten gaude gure resultatuekin, arras konten. Gero baita ere erramehar dut ere, partizipazioa ere butigu izan dela berzetamino, eta horrela ere, boto butigu izan dire, eta biala ere, konten gaude, arras konten gaude, bai.
Pello Sarratea, genuen elkarrizketatu nahi genuena ere, baino jakin ezkinak egun nora jo beharko genuen eta horregatik ezin izan dizuegu zuen ganakarri. Dena den, gaurkoan sorpresak pentsatzen ziren izango zirela, ez ginak egun ze puntutaraino, baina hori esperakoa zen. Beraiek ere inork hemen etzen ausartuko denaldien kiniela egitera, egia esan. Inork ez zuen esan zenbat bozka aterako zituen, bozka gutxiago bakotxa zenbat eserleku, eta orain ja gaur jakin badakigu. Bai, gero ere, nik uste ikusi behar da, baztango igual gizartearen edo emaitzen berezitasuna, ez? Uste dugu baztan bidasoako baiara guzti hauek, uraren baiara hauek eta lehitza eta mendialde guzti hau, ikusten dena da argi hemengo, batzarra hemengo parlamentua anitzena dena, edo kolore gehien dituena, hautsiena, fragmentatuena, hoxen dela ez, lehesakara joaten bagara, antxen ez, bi alderdik badute nola bitere boterea, aipatzen genuen gainera, kasu honetan Bildukora, herrikoek gutxiago, lehitzan zer erranik ez, bertan EH Bilduk hegemonia erabatekoa du, aipatzen genuen lehesakan baita ere, Donezeben pentsatzekoa da ere bai, beraz, ikusten duguna da, baztanek, badu berezitasun hori, hemengo inguru hauetan, kolore gehien dituenak hortzen udaletxean. Bai, baina gutxi arte eske upena izen irabazle, beti zen hemengo irabazlea. Gero bai, koalizioak ezberdinak edo nolabait ere beren negoziaketak eta inta ondoren eta horrela, geroa bai, edo orduan zena bai, gero tal, lortzen zuten eta hola, baino horien dela gutxi arte UPN zen hemengo nausi, baztango nausi zen. Zure ustez, Pello, beraz porrotarik handiena, pixkoat historikoki hartuta, beraz UPN-ek eramaten nahi da, edo erran daiteke urrungoan UPN eta beste estatuari begira edo Nafarroari begira izango dela beste mugimendurik, beste talderen bat sortuko dena. Nahi dut, adibidez, hemen ikusita, baita ere oso interesgarria izango zen ikustea, zenbat bozka, adibidez, independenteenak nora joan diren parlamentura bozkatu dutenean. Beraz, joan diren UPN-era, joan diren Geroa Baiera, joan diren PP-ra edo joan diren EH Bildura. Eta hori baita ere, Geroa Baieko bozkekin, zer badakigu parlamentura eta baztanera ezberdin bozkatzen dutela, ez? Parlamentura bai, akaso, Uxue Barko Figuren eta hautagaitza horri bai ematen dute konfiantza, baina baztanen, ez, aurreken hemen, izan genuen Izaskun Goñi eta berak erraten zuen, ez zuela ulertzen zergatik, nik uste dut horren azalpena segurazki nahiko argia dela, hor bi faktore nagusen pentsatzen dut haien kudeaketa izan dena ez, udaletxearen adidez Elizonderena egin zituzten obra guzi horiek, herritarrek ez zituztela sobera ongi ikusi eta gero erdi zen kontua ez, eta Aloztegiarena. Nik uste dut horrek ekarri du hemen baztanen Geroa Baien jeitxera erabatekoa, eta gainera, ez duela aipatzen genuen ez, zerrenda sobera ez, osatu bat edo indartsu bat eratu. Eta hortik etorri zaiola zigorra, baina erraten genuen moduan, parlamentura oraindik ere jendeak Geroa Bai hemen baztanen ematen dio bere bozka. Eta gero erraten genuen, besteetan bai ikusi behar, beste bozka horiek nora joan diren ere. Zurekin baztan adibidez, izan da dago koalizio batean, zurekin Nafarroa, baina argita garbi, Nafarroko koalizioak ez ditu segurazki ez da erein bat ere jaso, baztanen Florentinok jaso dituen bozkak. Mantxo iristen ari zaizkigu, beste tokietako emaitzak baita ere, hemen orain gero ikusiko ditugu. Hemendik rato batera, pentsatzen dut Doneztebekoak eta beste toki batzuetakoak, beraz, zer gertatzen den. Printzipioz Donezteben erraten genuen, ez? Hor aurkezten zen EH Bildu eta gero UPN eta PP, orden aipatzen genuen, fragmentazio horrek kalte egiten ari diola herri txikietan, eta, izaten alda EH Bilduk, baitere, hor badituzten eskaino edo hautagaitza guzti horiek lortzea. Hortzen, ikusten ari gara zuzen ere. Doneztebekoa. EH Bilduki 680, goiti joan da, 80 boto gehiago, UPN-ek 117 eta
eta PPek 19. Aintzineko legegintzaldian suma bezala ateratzen zen, eta ikusten dugu hor 225, jaitsi egin dela, beraz, zenbatzen bale badituzue 117 eta 19, 225 baino gutxiago dire, beraz, jaitsi egin da erran daiteke eskuinera bozkatu dutenak. Izaten alda gutxiago bozkatu dutela, jende gutxiago joan delakoz baita ere, ez baititugu orain hemen bozkatuen portzentaiak eta guzti hori. Baina, azken finean, erran daiteke gehiengo absolutua berriro ere izango duela EH Bilduk Donezteben. Eta horrela dijoa gaua, ez balen bada aldaketari bintzet, eman dizkizuegu emaitzak, erraten dugu, bastangoa 6 printzipioz EH Bilduk, hemen aipatu dugu, errepikatu dugu eta berriro errango dugu, gerta leitekela kontaketa batzuetan, zegatik hor dakizuen bezala, alde batetik kontaketa egoten da, baina gero ofizialki berkontaketa bat egin behar da, eta guzti hori horrek dena denbora bat eramaten du, eta ofiziala egin arte, ez da ezer ziurtatzen baino, gure datuen arabera, haula, gelditu dira emaitzak. Nik uste dut, orain, hemendik gutira ikusiko ditugula akaso Lekunberriko emaitzak, igual gero ikusiko ditugu Lekunberri, hor zegoen aurten ere bai, arron lehiatua, afera, ez? Badugu han Lekunberriko taldea, eta urteak eramaten dituzte hortzen, ez? Alkatetzan, lehenagotik ere bai, Ayerdi jauna, orain kontseilari dagoenak, bazuen horre ere bai ez, urtetako alkatetza, ez dakit, akaso bortz alkatetza jarraian lortu zituen, eta gero sortu zuen talde horrek ere izan du jarraikortasuna. EH Bilduk azkeneko legegintzaldietan egin zuen goiti, eta azkenekoan, 2019koetan gertatu zen, pentsatzen etzena, eta 40 bozkara gelditu ziren. Uste dut, ez dakit, 6 eta bortz, edo, olako zerbait ere gelditu ziren, gero ikuskotugu emaitzak. Hortzen guztien ditugu, Lekunberrikoak hain zuzen ere, begira, sorpresa. Aurten, sorpresa handia, emaitza historikoak. Lekunberri, herri txiki hoixen dugu, baino kasunten aldaketa handia, aipatzen genuen, oiniken 41 dago bakarrik bilduta, beraz kusi barko da, ez dire emaitzak definitiboak, orden kusi barko da, oiniken goiza errateko. Baina, erraten genuen ez, sorpresa egoten alda, hor lehian ibiliko da, oraingoz ez, erdia nolabait ere bildu da, eta bildu aitzinetik, aipatzen genuen ez, urte hondizetan Lekunberriko taldea hor garaile, eta azkenekoetan 40 boto eskaxera gelditu ziren, eta muntekoan kusi barko da, hori izen bertzen nolabait ere toki beroetako bat ez, Iruña bezala, etzegoen argi zer gertatu zen. Berriozarren ere ikusten dugu EH Bildu izaten zera nagusi, aurten ere badiduriala izango dela. Beraz, badira uniztoki Nafarro osokoak emaitzak orain zenbatzen ari direnak, denen gure ikusten zule gehien bat gurera behiratuko zuten, eta gehien bat, bakotxa lehenbizikoi bere herrira, eta Oiartzunagatik pixkoat bastanera. Hemen ditugu Berriozarkoak adibidez, bai 19 eta bai 23koak. Beraz, hor ere ikusten dugu. Bai, hor, printzipioz, badirudi errepikatuko dela alkatetza, izan ere, EH Bilduk 8 atera zituen, baina 9 behar dute gehiengoa izateko, eta 2019an beraz, Podemosen nolabait ere laguntza berri izan zuten, edaiek eman zieten alkatetza. Oraindik ere, gaurkoan, 153 dago bakarrik, erdia bakarrik, ez? Zenbatua, baino, printzipioz badirudi, aurten ere emaitza horiek errepikatu dira, ez dakigu, baino, EH Bildu kasu horretan Berriozarren, zaila dirudi gehiengo hori lortzea, 9 beharko zituen, hori zaila da, eta hor ikusi beharko zen, zurekin Nafarroaren babesa lortuko zuen, edo ze emaitzak ateratzen dituzten, zeren bertzenaz, bertze urtetan pasatu dena, hortzen ez, UPN eta PSN elkartu dira, eta hortik alkatetza. Ikusten ari gara, hori bai, batez ere bastanen ja
guztiak egina direla, bertze herrietan, mailak eta konfigurazioa eta guztiengatik, oraindik egunera ez dira iritsi, beraz, emaitzak ematea, agian izan daiteke pixkoat kaltegarri nahi dut, elitzatekelokoz gero erreala izanen. Alsasuko emaitzak baditugu, Unten ere bai, uneko 60 bakarrik. Bai, 60 bakarrik, eta orduan, beraz, airean gelditzen dire oraindik batean. Zengatik, Peilok duen bezala, auzo aldatzen aldire, edo tokiz toki, o maiaz mai aldatzen aldire, bai da tendentzia bat, baino, urnak ere zenbatzen direnean, normalian hasten dira gaineko sobreekin, eta normalian jende gaztea, ezkertiarrak eta atxaldean bozkatzen dute. Hoi dena ja, soziologikoki ja... Ez dakit, hoi gu beti olak usi dugu. Eta gero ja berriz mezorduen bozkatzen dutenak, normalian horiek ez ziten dira eskuinekoak. Erdi txantxanago, baino ez hain bertze. Beraz, erran daiteke... Bai, gero eta behitiko sobreak, segurazki ere izin dire ezberdinak. Ezberdinak, eta horrek haun izaldiz aldatu egiten du, ez da? Hain zuzen ere, leheno oraitxe Peilok erran duena, lehenoko zidugu EH Bilduk Nafarroan 4 gehiago lortzen zituela, eta orain, hiru dituzte, zenbat eguneko 20 inguru bakarrik, beraz, oiniken erabat erekia HOI, Voxek 2 ere bai, baina, ikusi barko da, eta gero hauek 2 galduko zituen oraingoz, baina, hauntako orain da espekulazioen garaia, da politika fikzio hartzen dena, eta gero ikusi barko da. Eta hortan, agian oberena dugu ez kasu gehiagi egitea, baizik ni gehiago azken txanpa bezala, zengatik ja hemen pentsatzen dut baztangoak ikusi ditugula, baita ere hurbileko herrietakoak iritsi zaizkigu, Bera, Lesaka, Etxalar, igantzikoa falta dugu, baina tira, gainerakoak bai ikusi ditugu, eta gure ustez, beraz, azken itzuli iska bat egin, eta gure ikusleen zulei agur emango diegu, baztangoak. Berriro itzuliz eta azken txanpa izango zen. Beraiei, baitere galdetu ginen, ja zenolako aliantzak edo elkartetzak egingo zituzten, dena utzi zuten emaitza jakin arte, guk ere ez dakigu beren burutan ze pasatzen ari den, baina zure ustek ze harremanak sortuko dire eta norekin joanen dire edo joan daitezke edo norekin aliantzak egin beharko ditu, lehenbizikoik alkatea izango zena, EH Bildu izango zen, eta beraz zure ustez akordioak norekin? Bueno, printzipioz, maten du bortz edo 6 lortu zurekin baztanek akordioen entzuela EH Bildurekin, uste dugu hor behitzatetzela sorpresarik egonen, ez du golako deus ere Erran Florentinok eta Ipainigo Turraldek izan genuenak, ez zuten olako adierazpenik egin, beraz, hortxe, bortz edo 6 izan aldatuko zen nolabait ere, bakoitzaren boterea eta bakoitzaren karterak ziren egotziko puru eta bar, printzipioz, alkatetza errepikatuko litzateke hemen baztanen. Baina, niko ikusten dudana da, pleno hori egonen dela, erabat zatitua eta pleno bakoitza ere, pentsatzen dut, batzar bakoitza izanen dela, luzia eta eztabaidatue eta liskartxo pentsatzen dut handitzetan, hoi gertatzen aldera, baldin badire 2 alderdi bakarrik, hortzen egoten da lasaitasun gehiago, normalki behintzat, nik uste dut heldu diren 4 urteoketan baztanen egonen dela, zalaparta eta kalapita bastante. Hemen printzipioz, mai inguruan, zirudien denak ados zirela gai guzietan iaia. Gero osoko bilkurak ja hor bihurtzen dira olako animal politiko batzun, eta batzutan egia da, ikusi dugu legaldi honetan adibidez, Isabel Oleagoik batez ere ez, eske zen, zuzenian atakatzen zuen. Geroa baik ez hain bertze. Nik uste, orain berriz, gupuenekoa ikusten zaio aizela saiago, Isabel Oleago baino, baina gero berriz, geroan bai, dago Lander eta Lander bai, Lander gustatzen zaio baita ere olako salsak, eta gero bestea kusko dugu. Gauz batzutan bai, ez adostasunak egongo dira, baina batez ere hor nik uste dut horri egongo dela hor eztabaidak eta gaina eztabaidak nahiko
kalapitek ez zukertzen zinun bezala ez, hor nahiko bronka, nahiko... Eta, bueno, pena da, zertaz azken finean, hemen kusitan bai inguruen gauz guztietan kasigia ados zirela, pues bueno, hartzen altzuten zinegotzi bakotxa hartzen altzuen gai bat eta landu ez, baina hori ez da pasatuko. Nik erran nuke ere ez dut uste, kusi dugun argazki hori ez, hainbertze kolorekin, luzez ere mantenduko denik, epe luzean erran nahi dute, hemendik 10 urtetara pentsatuz, ez dut uste hoi olaxen mantenduko denik, bortz alderdikin baztango udal batean, ikuste dut orokorrean herri txikietan, eta bazanek 8.000 izan ebatu, ez tendentzia orokorra izaten dela, bloke bat edo bi gehienez 3 izatera, ikusten genuen inguruko baiaretan, eta pentsatzen dut akaso izan dela, lehen opeiok erraten zuena, UPNek hemen izan duela beti, indarra gehiengoa erabatekoa, hoi nolabait ere aldatu da eta aldatze hortan, akaso trantsizio momentu batean gaude, non, ari diren, piezak haunitz mugitzen, aietu arte bertze egoera normalago batera, nolabait ere, uste dut, ora ikusten nahi garena, geroa bai batekin, eta ikusten dugun fragmentazio guztioi ez dela luzez mantenduko, eta gero baita ere erran, hor baztango independenteak berriz, orai sartzen dire, nolabait ere, berriek dire, eta kusi barko da ere nola kudeatzen duten, zeren emaitza honak lortu dituzte, baina ja gero herritarrek hobesten duten eta ontzat hartzen duten haien kudeaketa, zeren hor ere bai, man bar dire 4 urte, astero eta egunero kontu horiekin eta ea nola eramaten duten printzipioz oposizio hori. Egan daiteke gainera, sortzen zen talde hori, batez ere independenteak, zenbait kexa bazituztela, kexa zehatzak izango dira, eta hori zuzenean eramaten ahal izango dute udalera, eta nolabait ere hori solastu, erabaki, eta hor kudeatuko beharko dela, eta horrek ere, pentsatzen du, suposatuko dula normaltasun batera, egon zitezkeen utxune horiek betetzea, egotea. Eta gainazke batzutan, tamalez, hola da, udaran sartzen zara, eta baituzu idei batzuk, hola, hemen badaude, adibidez ez, bazango independentiak baituzte ideia batzuk, eta ja badakite, aski ongi, argi daukate, zer nahi duten, eta hola. Baina eske batzutan sartzen zara udal batean, eta ja ez da alderdi edo zinegotzen kontu bat, eta baizik eta ja, arpatzen duzu batzutan, olako pareta handi bat, baituzu hor teknikariak, baituzu orain bat txostenak eskatu beharrak, baituzu hainbeste lege pila bat, eta hori azkenean, ikasten da, ikasten da, baina nik uste batzutan hartzen da olako disgusto puntu bat, non eta, ja argi daukazu zer nahi duzun, hori eskaini duzu azkenean programa hortarako da, zuka eskaintzen ari zara hori, eta ero batian udalan sartu eta aurkitzea... Ezintasuna badaudela, ez da? Bai, eskola da, azkenean, hemen solasten zenez, ekonomia buruz, eta olako gauz arras orokorrak, baina gero ja, udala normalian batzutan izaten da, bi barri da aserre daudela, zertaz metazirioi mugitu behar den metro bat. Eta hor ja sartzen zera olako kontu batzuetan, eta azkenean, bai, eguneroko arazoiek konpondu behar dira, baina azkenean, saietu behar zara, azkenean, zuk prometitu duzun gauz guzti horiek betetzen. Eta niri iduritzen zitzaiten, enpeio ez dakit ados egon guztaren, baztango independienten kasuen beren programa, haunditzetan arron orokorra zela, haunditzena pasatzen da, baina iduritu zitzaiten, baztango independienten kasuen, ekonomia, aferetan, euskera eta bertzain bat kontutan, arron gauza orokorrak hartzen zituztela, erran edut, ekonomia edo industria sustatuko dugu, baina, hoi, aipatzen zenen ez, aixerten da, gero kusi bar da, abertzer pasten den horrekin. Eta, iduritzen zaiten, akaso baztango independenteak talde berri bat dire, eta igual, barnean ez dut ere hainbertze lotura hien artean, igual ez dire hainbertze zautzen, eta gero kusi barko da, hoi ere ez, nola kudeatzen den, aber ez diren nola behit ere ez, talde barnean ere aserreak hasten, eta gero 4 urte horiek nola pasten diren, zeren nire iduriz, eginien elkarrizketengatik eta ez zuten nolabait ere programa bat erabat adostua ez definitua orden kusi barko da, kusi barko da zer gertatzen den horrekin, akaso ez, eta akaso nolabait ere kudeaketa arron ona egiten dute baduten zati horretan. Baina aldiz, adibidez, bertze herriko taldea, Florentino Goñirena, hor lidertza bat badagon aize argiagoan ikuste dut, eta horrez da egoten hainbertze liskar, nire iduriko ez, hainbertze kalapita, eta kusi barko da baztango independientetan, erte nuenez, gertatzen alden zerbait da, edo ez.
baina, bueno, ikusi beharko da. Bueno, eta ikusi duzuen bezala, hau da eman duenak, hauteskande gabe honek, orain ja iragarkietara joango gara, eta genion bezala, ondotik, iragarkin ondotik, punto batean, bakarrik, hortzen jarriko ditugu, zenbat atera ditun talde bakotxak, eta gu ja agurtzen gara, ez da besterik. Pasa ezazue Gabon, esker mila Gorka, baita ere pelio hemen egoteagatik, eta, bueno, zuen aportazio guzi eginatik. Izan ongi. Berdin.